Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, iritsi da udara, gaur goizeko 11:14 minututan sartu gara udaran, 93 egun eta 16 orduko iraupena izango du, aurtengo udak izan ere, irailaren 23an emango dio lekukoa udazkenari. Ez dugu eguzki edo ilargi eklipserik izango, baina bai bi izar euri, delta akuaridak uztailaren 30ean eta pertseidak abuztuaren 12an. Baina ez ezagun egutegian aurrera egin oraindik. Gozatu ezagun ekainaren 21, hau da, udaroko solstizioa. Iritan negaren artean, ilusioak betetzen ditugunean. Ezin kendu burutik. Wikipediak honela azaltzen du solstizioa. Udako solstizioa planeta bateko hemisferio bateko ardatzerdi baten makurdura axiala, planeta hori orbitatzen ari den izarrerantz gehien makurtzen den unea da. Lurrak gure izarrerantz, hau da eguzkirantz, duen inklinazio axialik handiena solstizioan 23 gradu eta 26 minutukoa da. Wow, eta hori ez du azaltzen Wikipediak? Udako solstizioa ekainaren 21aren inguruan gertatzen da normalean, ipar hemisferioan udaren hasieran adierazten du, eta ego hemisferioan neguarena. Udako solstizioaren egunean, ipar hemisferioan egunik luzeena izango da. Ego hemisferioan aldiz, egunik laburrena. Ba, egia esan horrela hobetu ulertu dut, gora Wikipedia. Sakonak dira zauria, gau luzetan senda ezinak, Lambroa bipekietan, ez da ezkiro aspaldian. Badirudi paleolito garaiti datorren ospakizuna dela solstizioarena, beraz guk ere ospatu egingo dugu. Esaten dute, udako solstizioan atari magiko bat irekitzen dela, gure mundura izaki magikoak, ala nola espirituak eta maitagarriak sartzea ahalbidetzen duena. Maitagarriak bai, baina ez dakit, espirituak etortzeri nahi dudan. Bueno, lasai, etortzen badira egun batzuk berru, San Juan zuekin espiritu txarrak uxatu egingo ditugu. San Juan gaua zan, errezan itun bekainak, ez ban moreak azken balsa eta ardo, ona. Gaur, udako lehen eguna izateaz gain, eguzkiaren mundu eguna ere bada. Elkarte ekologistak hasi ziren egun hau ospatzen energia berriztagarrien garrantzia aldarrikatzeko, batez ere. Baina tira, eguzkia gurtzearen kontu honek milaka urte ditu. Maientzat, Ahaukin zen eguzkiaren jainkoaren izena, eta bizitzaren espiritu unibertsala irudikatzen zuen. Inkek Inti deitzen zioten eguzkiari, zeruaren, landaren eta, guztiaren sortzaile eta erregetzat jotzen zutena. Bere energiarekin bere lurrak eta unibertsoa elikatzen zituelako. Egiptoarrek Ra izena eman zioten aurrekoek bezala munduaren sortzailetzat jotzen baitzuten eguzkiaren jainkoa. Eta guk eguzki edo eki deitzen diogu. Eta begira hasi naiz eta euskaraz 240 abestitik gora daude eguzkia hitza aipatzen dutenak. Egan egiteko saltzara inoiz, eguzki argitan hautsa izan. Hurbilegi gaude gezurretarako, hurbilegi gaude. Mikel Laboaren 1980ko martxa baten lehenotak kantuan dio, eguzkiak urtzen du goian gailurretako euria. Itoitzek 1982an zioen, eguzkirik gabeko goiz tentelontan motelki ator parkerantz. Kasianok 87ko tximeleta bezala kantuan, lore artean eguzkitan dabilen tximeleta polita bezala zerazu, esaten zuen.
Eta Tapia eta Leturiak sekulako aitortza romantikoa egiten zuten, zu zaitu negu beltzean eguzki epel zuri esaten zuten bakoitzean. Zaitut negu beltzean, eguzki epel zuri, sargori denean berriz, maitasunezko euri, maitatzen zaitu dalako, kantatzen dizu zuri. Eta hala ere, 200 abestitik gora edukita, 80ko hamarkadatik ez zarete mugitu ere egin. Eguzki baina zarragoak zarete edikote, 2017ko bat aipatzen modu balio dizu? Berritxarrak taldearen katedral bat kantuak ere uste dut aipatzen duela. Nik badut berriago bate, 2019an Ibil Bebitarrek Sua abestien eguzkiaz hitz egiten dute. Berotzen, bai, gertu zabiltzate. Baina ni 2021ko honen bilen. Eguzkiari uluka eta Eta ez pentsa abestiekin eman dugun matrak hau alperrikako izan denik, ez. Izan ere, gaur, ekainako 21 musikaren Europako eguna da. Ideia honen aitzindaria Joel Cohen musikari estatubatuarra izan zen, berak proposatu zuen musikariak urteko 2 solstizioetan kalera irtetea beraien arte eskaintzera. Toulouseen egin zuten hori helen aldiz 1976an. Musika bulegoak urtero bezala hainbat ekimen antolatu ditu gaurko. Musikaren eguna 2022 deituriko kontzertu ospatuko dute Bilboko kafe antzokian, Sara Azurtza, Eneritz Furiak eta Neomakekin. Kontzertu honetarako sarrera doakoa izango da. Eta musikaren egunaren aitzakian, guk musikari batekin hitz egingo dugu. Ines Osinagarekin hitz egingo dugu gaurkoan. Ander Bolibar Zabalak ikusgela aurkeztuko digu. Euskarazko bideo pedagogikoak bilduko dituen proiektuaren nondik norakoak aurkeztuko dizkigu. Amaika telebistako ekina etorra sagazti ugarterekin ere egongo gara kolpez kolpe saioaren 100. saioa ospatuko dugu elkarrekin. Eta Unai Elordi Hidalgok beti bezala adimen artifizialaren bitxigeria kontatuko dizkigu. Aizue, ekainako 21 ditu gaur eta asteartea da ongietorri guztioi solstizioko 2. kafera. Edo besterik gabe, naiz irratira, ongietorri guztioi. Zuekin, Jaun Andreok, Julen, Goikoetxea Orbegozo, arratsaldean Julen. Baita zuei ere. Goi hori ez eizarrandi, arratsaldean. Kaizu. Eta izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Lurbide gaur, 2. kafeak, 424 du arratsaldeak, 4:09 minutu izango ditu 12 segundo barru, ekainak 21 ditu gaur, garbi geratu ezpazaizue, eta guementxe 3 gara, baino laister 4 izango gara. Zenbaki bikoitien festa honetan, zuekin aurrera jarraitzeko. Urrengo 2 orduetan izango baikara zuekin ere hementxe 2. kafean naiz irratien. Ongitorri guztioi.
musu truke eskaintzen ditu Bi akorde doinu za 10 minutu eta hementxe gara zuekin, eta dagoeneko txatean ere Gorkak utzi digu bere komentario sorta. Kaixo gora da moreno jartzea eta surfistak ikustea. Edo Iluntzek Saguesen, nire maite duta da gaur musikarien eguna guztiei zorionak, hau da nire 3 top zerrenda. 3 Izaro, 2 Abi, eta 1 esan ezin. Aha, oso ondo. Garaiz ikusi banu kantu bana jarriko nizuke Gorka. Baina egia esan Izaroren, Abirena eta esan ezinen kantuak bigarren kafean entzuten dira, esango nuke bataz bestean gainetik, Utzi da zu osta Datu estadistiko horiek ez dauzkagu, baina desente. Zure txegu txapitatzen Eraman azazuz Julen Goikoetxea hor begozo, zuri dagokizu gaur lehenengo maite dut botatzea. Ba, motz-motxean botako dut, ondo bidean, gaurko izango da aurtengo demoraldiko nire azken saioa, bigarren kafean. Bueno, hori ikusteke dago. Ondo esan duzu, ondo bidean. Bada espada ere gaurko aprobetxatuko dut, bai zuri Goiuri eta Inigori, eskerrak emateko, emandako aukeragatik, 4-5 hilabete egin ditugu hemen elkarrekin, eta oso gustora aritu gara. Eta aurrengo demoraldian ikusiko dugu, hemen izaten garen edo ez, baina tira. Horrengoz behintzat aurtengoak eskertu, eta hemendik aurrera baitze egingo dugu. Gauzat esango jat. Iraiak 20, astearteak bazpade, apuntatu, Berentorren enboraldian zea eta bestia eta... Eskakatu nahi du, nego Juri? Bai, Nik ez dutalakorik esan, lotxagabea. Hori bai. Gu iraiaren 19 izango gara bueltan, justu zinemaldiak, eta ez jasaldiak, zinemaldiak, Oso ondo. biegundara matzanean beti nazten ditut. Oso ondo. Bere 3. eguna izango duen horretan, astelen horretan, asteburuan abiatuko da, eta gu 19an ondo bidean, hementsi izango gara. Udarak ez pagaitu inor hortik galtzera eraman, edo euskalo? Ez du guztu. Ez. Goiuri ez barkatu. Ez eiza. Ai, ama. Udaren aurretin horbe galdu behar dugun bidean. Bai, ia hortxe geratu naiz, Goiuri zeiz arandia, zein da zure maite duta? Maite dut ez bat daukat. Ahara. Atzo aipatu genituen Nafarroako suteak eta gaur ere ziurrenik aipatuko ditugu eta adi egongo gara ea zer gertatzen den eta aipatu genituen euren etxeak utzi eta egun batzuz behintzat herritik alde egin behar duten pertsonak eta aipatu genituen erretako etxeak, baina gauzatxo bat aipatzea ahaztu zitzaigun. Eta hori dira sendabioako animali gaixoak. Dagoeneko 12 bat hil direla baieztatu dute, izan ere sendabi iaia guztiz kiskalita geratu da, eta oraindik ez dakigu zenbat animaliari eragin dion suak, baina badakigu 12 behintzat hil direla, ez? Mota guztietakoak, tximino batzuk, eta mota guztietako animaliak. Eta hori sekulako maite dut eza da, baina eske agian animali horiek anegotea hori ere maite dut eza da. Zute edo zuterik gabe. Horrelako parkeek beti neri kezka pizten didate, ez? Zoologiko moduko parke natural izena duten atrakzio turistikoak, ez dakit beti zalantza egiten dut. Beraz, ez dute entzungo eta ez dute ulertuko entzuten badute, baina besarka bat animali guztiei. Lagun izan nahi du Bion kantua idatziko Hemen zuteak aipatu dituzulazuk nire maite duta horrelako egoera bortitzetan eta gogorretan sortzen den elkartasun horri, zenbat jende atzora aipatu nuen iritsi den Euskal Herriko eta Euskal Herritik kanpoko hainbat txokotatik, erretiro hartuta zeuden suhiltzaileak, nekazariak, hainbat eta hainbat erramintekin, lanabesekin lagundu dezaketen horiek, akaso laguntzari beste modura eman dezaketenak, uste dute benetan, horrelakoetan horrekin geratu bar izaten dugula, momentuz gizakirik ez da hil zute hauetan, eta tira elkar laguntza horren bidez ere,
lortzen duten kalte guztialik eta azkarren pairatzea eta ondoren etorriko dira. Analisi sakonagoak egiteko aukera, ardura politiko instituzionalak eta bestelakoak eskatzeko aukera, baina oraintxe ni behintzat horrekin geratzen naiz. Maite dute elkartasun giro hortan sortu dena Nafarroan eta Nafarroako sute zorigaitzeko horien inguruan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta badakizu zen maite dudan guzti horrez gain eta 224 programa hauetan aipatu ditudan 224 maite dutez haratago? Zer? Kantu berriak entzulei erakustea. Sortzailea telefonoaren bestaldean da eta laiztera gurtuko dugu. Bitartean entzun eta asmatu norden. Azalekoa muina ere aldatzen da pentsaera munduan den aldatzen da klima aldatzen da aroz eta taldeak zelaiz den aldatzen da beraz ez zerritu aldatzen banaiz eskuz esku aldatzen du birdira diamanteak txoriak abia eta arnasa amoranteak ibiltariak bidea aldatu egiten du maiz dena aldatzen da beraz ez horritu aldatzen banaiz dena aldatzen da dena aldatzen da Badago zerbait timbre horretan uste dute entzulea erraskoka arazi duena, akaso beste zerbaiti despistatu du eta tira, ez dakit askok Ines Osinagaren proiektu berri hontan ukelele bat espero genuen hortxe abestiaren erdigunean, baina bera kontatu beharko digu, Ines Osinaga berri xamar bat ere badator, bueltan gure estenara, akaso inoiz joan ez den Ines Osinaga hori, baina akaso, beste indar batzuk eta beste ardaz batzuk hartuta datorren Ines Osinaga. Arratsaldeon eta ongi etorri. Bigarren kafera, Ines. Arratsaldeon, eskerrik asko. Aizu, hemen trikitixa alde batera geratuta, ukelelea, panderoak, erritmo perkusiboiek. Norbaitek hasieran zalantza egin zezakeen, gero badago, norberarena den hori, ezin alda daiteken bozaren nortasuna, eta uste dut hor denok harrapatu dugula, Ines Osinaga musikari hori. Zer modu zara eta zer modu zari da izaten gaur dena aldatzen da kantu hau estreinatzea? Superpolita, egia esan, ia, saiatzen dira, ia kontatzen dut zeren, soinua badau, hor gordeta eta bukaeran, baina ordea ez da aldatzen ezergaitik nire grina, azten aizenean itzoiekin eta zeneko estrofa hortan soinua badau, alegia jarraitzen dut soinua jantzita. Baina, kantu hontan kontatzen dut, nola behin, eskeneri behin miren amurizak eta ukelele batek bizitza salbatu zidaten. Eta hori da den aldatzen da, aldaketari aldarri bat, doluaren aitortza bat, metamorfosiari gorazarre bat, eta norberari aldatzen usteari, bide eman, onartzea gore batea eta guzti horren aldarri bat. Ines Osinaga aldatu da, edo Ines Gose ura Ines Osinaga da, eta horren aldarrikapen bat ere badator, kantu hau aurreneko izatearekin, Ines? Aldatu da, noski aldatu dela, eta aldatu nadin, araitik asko. Gehiago zango ditut, hori izan da igual onartzea, dolu ondan onartzea
tokatu zaidan gauzetaiko bat, naizela lehen nintzen ura, eta ez dudala izan nahi, alegia eskertuta guzti zeharo nagoela, eskertuta bideari izan naizen guzti hoiei, baina bueno, orain naiz izan nintzen neska gazteura, duela, pare bat ile, berrogei urte bete dituen egunean, argitaratu genuen Rimelen cover bat, cover zan dut, cover bat, bertsio bat, alegia. Baizen, norberak bere buruari gainera zer egiten dio, kantu bat eraldatu, hori ez da egiten. Bai, eta bazan olako, bueno, iragana bezarkatze bat, eta gozeren kanturik teknoenetarikoa, inoiz baino biluziago egitea, eta ukelele batekin egitea, bazan, bueno, jazta, bi ertzak ezautu dizkidazu, orain nahi dudana izango naiz. Orain artere bai, baina, bueno, orain bai nahi dudana izateko, eta aldatzeko, bueno, ez du esango baimena, inork ez du inoren baimena behar, norbere buruarena baizik ez, baina bai da aldaketari gorazarre bat, eta aitortza bat nahi bali baduzu kontatuko dizuet, nola behi biretan burizak eta eukere bate bizitza salbatu zidaten. Konta iguzu, zuk esango diguzu, noizartei luzadezak egun dei hau, eta hortik aurrerako galderak utziko ditugu, irailean, bigarren kafea bueltan denean, sakonago eta laseago aritzeko, baina konta iguzu, nola salbatu zizuten bizitza, bertxio laburra bintzat. Bertxio laburra. Bueno, bertxio laburra izan zen, nire lehenbiziko erdiondoan, olako erdiondoaren pasa eta lokatzetan barruraino sartuta, eta olako barruan, olako tristura piztiban eukala, ez nekiela oso ondo zer gertatzen zitzaidan, baina dolu bat bestearekin kateatzen den bilen hortan, bueno, eske bai Rimel eta bai dena latzen bertxio hau, azken duela pare bat urte egin duen alutik dira baten barruan jotzen dituen, eta bueno, bada momentu hortako argazki bat, edo ez dakit, momentu hortan gertatu zenaren aitortzatxu bat, ez? Alutik orduan kontatzen dituen batez ere doluari buruz hitz egiten duen, ez bakarrik dolua, amatasunak berarekin dakarren dolua, baizik era, bueno, baita gazte izateari ustearen dolua, ordura arte teknofolk izar bat izateari ustearen dolua, hain eroso sentitzen dituen, edo eroso dituela uste duen bota zuri haiek eranztearen dolua, zakit, amantasunak zeharkatu momentu batean bizitzatik jeitsi, eta nik uste nuen, ezkendu nire lekoa bueltatuko naiz, eta bueno, buelta eman duenerako, noski, trenak aurrera jarraitzen zuen, eta etzegon dekutik niretzat ez behintzat lehen zegoen bezala, eta bueno, guzti hori, ez bakarrik niri gertatzen zaizkidan gauzak, ziur nago, askok izan dituzuela horrelako doluak, bata bestearen atzean, eta niri momentu hortan, bueno, hori izaten du gelditzeak, eta bizitzan zaintzar digunean jartzeak eta beste ritmo batera bizitzeak, momentu batean konturatzen zela, ostras, baina ni naiz nintzen ura ja, eta ez, momentu hortan, egun batean nik ezin den trikitixari jo, trikitisa soinean jazteak, horren zuten du Rimel, trikitisa soinean jazteak mine ematen zidan, nire erdiondoa oso horra izan zen, tesarea zerritu nintzen, eta fizikoki ezin duen soinean jantzi, soinean jantziten da, eta ezin duen gainean soinean jantzi, eta bueno, alizan badiman dure momentu hortan, nahi soinua jotzeak bihotzen bine ematen zoztan, ezin dauen konektatu guzti horrekin, eta ez nuen oso nublertazioa gertatzen zitzaidan, eta neukan etxean ukelele bat, eta nik ez nekien ukelelea jotzen, baina laumateko paritu zian ukelele bat. Eta, esaten nion, nik ezakit ukelelea jotzen, eta horako zerbait esan zian, ez alkatzen zertan super ondo jo. Eta, igual hor bat zegoen gako etaiko bat, ez? Zeran mediokridadea besarkatzearena, eta gauzak bikaintasunetik ez beste leku batetik egitearena, ez? Alegia musikarekin konektatzen, baina beste leku bat. Eta bueno, total, hor zegoela ukelelea, eta zegoela joten, ez enkantatzen, YouTubeen zaborra ikusten duen desordutan, eta alako batean YouTubeen hasi nintzen begira, bueno, aprender a tocar el ukelele desde cero, lección 1. Eta busolaixi hasi nintzen, akorre batzuk ikasten, eta alako batean, goizalde batean, orduan Miren Amurizak egunero idazten zuen berrian iritsi zutabe bat, eta Mirenek ekarri zituen, 2017 izango zen orduan, eta Mirenek ekarri zituen euskarara, beste emakume batek, hemendik kilometro pila batera, beste lur batzuetan kantatzen zituen bertso batzuk.
bueno, ni pentan uste dut, Lore Agirrek esaten du hitz egiten du honi buruz, eta, bueno, Lore Agirre oso senyora jakintza dela, ez nahiz izan bali kontra, nola, iunik inora, Loreak aipatzen du nola, itzultzea baden, ez den bakarrik hizkuntza aldatzea, ez? Guk itzultzen ditugunean testuak ekartzen dugula gure bizitek usteko modura, gure gorputzetatik pasatzen dugula, gure begiradatik, ez? Gure zaurietatik, gure lurretatik, eta, bueno, kasu hontan, nik miren irakurren izkionean bertso hauek, ordura arte, inoiz abestionen originalak, alegian, oso zaren todo kambiak, ez ziren barrena ikutu, eta momentu hortan mirenen bertsoak irakurri nituen, eta esan nuen, joder, hauxe da pasetan jaten aniri. Eta hola, ukelele hartu, hasi nintzen kantatzen, eta momentu batean, berriz atera zen musika apurtu nintzen guztiz, pasatu nituen 7 egun eta erdi negarrez, eta mireni jalunion WhatsApp audio bat esan miren eskerrik asko, bizitza salbatu didazu. Ua, ze polita. Ba, ze hona Inez. Bai, eske, benetan, eta orduan banaukan olako, gero, zuzenean askotan jodut kantu hau, egiten ditugu tailerrak ikastetxetan, nerabeekin askotan jodut kantu hau, leku oso desberdin, eta kantu hau kantatzen dudanero, magia sortzen da. Holan oso gertutik ze, denok dauzkagu doluak, denok daukagu aldatu behar izanaren momentu hori, denok dauzkagu gauza bategaitik ala bestegaitik aldaketari resistentziak, ez da erraz aldatzea, errazena bere hortan jarraitzea da, zer kontatuko dizuet, nik ontaz, badakigu guk asko dikutzen, aldatzea eta onartzea, ez barela izan ginen horiek, beti ez da erraza. Baina, bueno, aldaketari bidea ematea, ez? Eta kantu honek gero, gaina esango nuke zordu da, beitu baina bideoklipa ere aurkaztu alugu. Bideoklipa bada, horrelako bideoklip oso xume bat, baina, bueno, argiekin eta itzalekin jolazten duen bideoklip bat, ez? Doluak itzalak dauzka, baina itzalik baldin bada, argirik bat delako da. Eta, bueno, pues, hortik, ez? Aldaketek bai dauzkate aukera, dakartzate aukera berria, baina, bueno, hori ezin diozu esan doluan bete-betean dagoen norbaiti, ez? Ni momentu hortan inork esaten bali mazia, venga, animatu zaitez, ez? Ezin nuen, ez? Eta batzutan, inbertzaio lekua guzti horri ere, ez? Eta ni benetan uste dut musikak salbatu algaituela, horregaiti beragaitik, ez? Ni momentu hortan mirenen hitzek besarkatu ninduten bezala, eta mirenen hitzetan nire burua islatuta sentitu nuenean, ez hain bakarrik sentitu nintzela momentu txikitxo batez. Eta horrek, gauzatxo horrek, bizita salbatu digu elkarri, ez? Bai, momentu batzutan... Bai, barkatu ez esan nahi nun, momentu batzutan, babesa soilik behar dezula, ez dezula soluzio bat behar, ez? Norbaitik kontatzen diozunean, hori, dolu batean zaudela, behar dezuna da norbaitik esatea, ze mierda hemen nago zurekin, ez dezu behar. Bale, nola hau konpontuko dezu horrela, eta hau egiten, hau da... Edo are gutxiago, eta hau debekatuta dagoen zule, ez egon triste. Hori ezin da, hori da, ukelelearen bideoak bezala, iniziazion al ukelele, hori ezin da. Inez, gauza bat... Dolua parean zarkatzen gaituenean, eta ikusten dugunean maite dugun norbait, ez adiela momentu erraza pasatzen, askotan, ateratzen zaigu horrelako zerbait, salvazio bat bezala, eta, bueno, despistatu zaitez, baina, bueno, kantu hau bada ez despiste bat, ez? Eta zuloarekin konektatzeko gonbite bat, dena aldatzen da, baita zuteak ere aldatuko dira, itzaliko dira zute horiek, gero zutearen nosteko sarraski guztia eukiko dugun Nafarroa guztian, baina dena aldatuko da, udara etorri da, gaur ez da, udara joango da, beste buelta bat emango diogu guztiari, eta hori, ez? Eta pixkat, bueno, ziklo guzti egin konektatzea, eta hori guztia, ez? Egia da. Badirudi oso desberdina dela, aurreko Inez guztietatik, baina aldi berean, bueno, benetan jartzen bali mazera pentsaten, ez da horren beste, botak erantzi ditut besterik ez, eta 40 urteko senyora bat, nahi. Egia da ipatu duzunean, Lorea Bilbaoren hausnarketa hori, eta Miren Amurizaren letranek mugitu zizuna. Nik onartu garrizut, saiontan Mercedes Sosaren kantori askotan entzun dugu, eta niri aspaldi mugitu zidan. Gero, Ismael Serranok bertsionatu zuenean ere, akaso oso Ismael Serrano zale izan da ere, ark mugitu zidan, naiz eta abesti berdina izan, baina entzuterakoan, Miren Amurizaren hitzekin egin duzun kantu hau, esan nuke beste barren batzuk mugitu zaizkidala. Eta horrek badu askotan hitz egiten dugun mundu ikuskerarekin, hizkuntzaren indarrarekin, eta itzulpen honetan, edo letra berri honetan, uste dut, badagoela gaitasun hori beste zerbait mugitzeko, eta oso polita iruditu zaite beste txoko batzutan izan duen eragin hori.
hori da, eskerrik asko aitortza bat, bai, zalantzari gabe, nik ingo zalantzarik, itzultzea ekintza politiko bat dela, eta ez dugula bakarrik hizkuntza ez aldatzen, ez dela bakarrik erregistro aldaketa bat, badela munduari beste erotz batetik begiratzeko modu bat, eta nik uste dut, hemen gure aletxoa, ez? Inor besarkatzen bari madu kantu honek, hortxe dago, Lora Zepana daukagun bezala kajoian almoa azpian, gure minak eta zauriekin horrak eragiten digun sufrikarioekin ezin dugunerako, agian jarri zazu kantutxo hau igual desakaskatuko dula zerbait, eta bestela, segi. Ines Osinagak trampatxoa egin diguz, saiontan emozioetatik abiatuta, gu ikaragarri murgiltzen gara bertan, eta ez diogu kontatu beharrekoari kasu gehiagik egiten. Baita ere, baina kontatu beharko dugu, Ines Osinaga badatorrela, proiektu berriarekin, itxasoa da bide bakarra, aurrerapen moduko... Hemen dago. Nahi zinera, Juan, Egon nahi zorrelako zela da, gertatzen denan lan guztietan ez ezkagula... nik lagun batzuk irakasla direnak, eta hartzen dute horrelako 3 urteko estudentzia, eta gero bueltatzen dira, eta beraien lanpostua daukate hor zain, ez? Baina, lanbide guztiak ez dira horrela. Eta badirudi ikusgarritasunean, edo eskaparatean lan egiten dugunok, beste zerbaitetan gertatzen gara, nik ez dut musikari izateari utzi, ez dut lan egiteari utzi. Azken urtetan alutik ikusi zaitugu ere, bai, gontzara etengabe, bai, egia da, baina... Badakizu joera marketingian hauek, ez? Ines Osinaga bueltan da saldu beharra, baina ez da inoiz joan, arrazoi duzu? Eta gainera, ez dut diskurso hori elikatu nahi, ez da izin jondi boltatzen ez daizelako inoga joan, eta lehengo lekua, ez delako leku bat, nahi dut ezan, plazan nik neukan lekua, orain beste batzuek okupatzen dute, eta leku hori nire ere bada, zuena ere bada, eta gurea ere bada, hori alde batetik, eta gero, beste alde batetik ikusgarritasunaren lehia hortan borrokatzeak egiten gaitu elkarren etxai, eta ez dut hortara jolastu nahi. Eta gero beste bat, musikari izateko modu asko daudela. Badagoela musikari izateko modu bat, eszenatoki divertigarri handi eta argitsuetan barrena, baina badago musikari izateko beste modu bat, goizeko 8:00 dokumentaletarako soinu bandak egin dituena, edo eskoretan tailerrak ematen dituena, edo ez dakit, familiekin lan egiten duena, edo badagoela musikari izateko modu asko eta anitzak, eta horren aldarria egin nahi dut ere. Ines, azken galdera bat agurtu aurretik aipatu duzu trikitixarekin izan zenuela, alako distantzia hartu behar bat edo danakoa, baina nik gogoan dut duela hilabete gutxi, aste batzuk, esango nuke Mauriziak ez dau inor hil emanaldiarekin, tabakaleran ikusi zintu dala aspaldiko partez, trikitixa hartu eta iraganeko Inesura gogorarazi zenidan ikusi nuen hor zauri hoiek ez da egit konponduta, baina behintzat bideratuta bazeudela eta trikitixaren auspoaren arnasak ere hartzen zuela Inesen arnas horrekin zerbait. Zalantzari gabe, izugarri gustatzen zait trikitixa jotzea, eta asko gozatzen dut, eta nire iztekin areta gehiago. Mauriziak ez da bine horri lari izaten, zoragarria. Zaten duzu, lehenko Ines horren antzaren askoz divertigarriagoa da hau. Bai, eta trikitixa gotzen dugu, eta Mauriziaren koplak ekartzen ditugu plazara, eta Lourdes Girri ondoren ahotsari autotunea zertzen diogu, eta kainakairekin batera perreatzen jartzen dugu, eta ganberra da oso zoragarri divertidu, eta iruditzen zait baita ere ez dakit nola esan, baina aldarrikatzaile bat ere badela, nigatik eta nire aizpa guztiengatik, eta bai, oso ondo pasatzen dugu, ez dauko zerikusirik ukelele batekin egiten dudanarekin, baina hori ere bat naiz nahi. Dudari gabe. Ines Osinagaren proiektu berri hau, itxasoa da bide bakarra, badago hemen, baina udaz... Bueno, itxasoa bide bakarra, dena latzena ez da itxasoa bide bakarra dizkan barruan sartuko. Mutxo bat, klaro, hainbeste denbora naiz Lugorrian, orain hasi naizela tomateak ateratzen, maigainera eta gauzak pila bat ateratzen ezkidara, baina itxasoa bide bakarra grabatzen dago orain, grabatzen gaude, martxan residentzia bat egiten bertako musikariekin. Kontatuko dizuet, nahi bali modu zuen, azkenean itxasoa bide bakarra proiektu.
Zertan da zan, Kubako musikariekin, Euskal Herriekin, emakumez eta emakumezkoek egindako disko feminista bat, ez daukara zertan elkarrekin egon esaldi berean, baina kasu honetan bai, badirela bi gauzak direla elkarrekin, eta hoxe, baina hori etorriko da, gero, orain labean dago. Labean dago itsaso da bide bakarra, eta horren inguruan udazkenean hitz egingo dugu, gauzatxoak datoz, baina hemen dagoena dena aldatzen da, eta bideoklipa dagoeneko bigarren kafea streamingez ikusten duzuenek, ikusten ari zarete oso azkar gabiltzarako saio honetan. Zuk esan orduko linka eta link horiek bideo bihurtzeko sistema martxan jarri dugu, eta entrevistan zehar dagoeneko ikusten ari gara, eta oso da ederra egia da argilunekin nola jokatzen duen bideoklip honek, lasaiago aztertuko dugu, beste egun hauetan ere entzulek ikusi izango dute. Ez oragarria da, Itziar Bastarrikarena da, mugimendua, kolorea eta begia, Jessica del Camporena da argia, Izala, Kea, Miren Amurizarena Kitzak, Iratxerena da portadako argazkia, Jon Albezizena da artea, Victor Sánchezena grabazioa, eta zurea ekoizpena. Bai, neronena. Gustatzen zaizuena nire errua da, eta gustatzen ez zaizuena baita ere nire ardura. Inez Osinaga, mila esker gozatu estreinutxo hau, eta irailean egingo dugu itzordua. Itzartzen dizuet. Udara on. Zaindu, besarka handi bat. Eta gu bagoaz aurrera, dena aldatuta edo aldatu gabez, hementxe jarraitugu naiz irratian, urrengo minutuetan gai zinez interesgarriak entzuteko tartetxo txiki bat hartuko dugu eta bagara zuekin. Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. Beskoitzeko urretxindorra, alaxe izendatu zuten haunitzek Estitxu, euskal musikagintzaren simbolotako bat, Estitxu Robles Arangiz. Ameka senitarteko familia batean jaio zen, bere izanik alaba gazteena, eta musikarekiko zaletasun handiko familia zen Robles Arangiz Bernaolatarrena. Ama kantaria zen, bere lau aizpeek Ainarak taldea osatu zuten, eta anaiek, Alatz, Irkus, Ugutz eta Ikerrek Soroak laukotea. Euskal kantagintza berriaren lehenengo urratsa eman entzutenak. Eta holaxe, hasi zen Estitxu ere musika ikasten eta gitarraren laguntzaz plazaz plaza kantatzen. 67an eman zuen bere lehen kontzertua 23 urtekin eta entzuleak liluratzea lortuzun. Eta gauzak horrela jaialdia unitzetako antolatzaileak deika hasi zitzaion han eta hemen kantaz ezan. Pentsa 79an Mexiko eta Venezuelara joan zen kantatzera, hango euskal etxe egon bidatuta, eta han ere oihartzun handia izan zuen. Venezuelako zerrendetan lehen postua eskuratzeraino. 80. hamarkadan gaixotasun larri batek agertokietatik eta edozein agerraldi publikotatik kanpo utzi zuen hainbat urtez Estitxu. 83an bueltatu zen, Irunen emandako kontzertu batean eta poliki kantaldiak berriz hartzeko asmoa azalduzun. Eta laster artio Euskal Herria erranez agurtu zituen entzuleak, bino handik 3 astetara hiltzen minbiziak jota Estitxu Robles Arangiz. Azken urteetan hainbat ekimen egin dire bera gogoratzeko. Estitxu izeneko diskoa adibidez kaleratu zuten Jan Garin, Mario Gatxiz eta Michel Dukok. 2017an bere izena daraman kalea inauguratu zuten Baionan, bertako kolegioak ere alaxe du izena, Estitxu Robles Arangiz. Eta 2018an Frank Dolosor kazetariak eta Iban González errealizatzaileak Estitxuren ekarpen artistikoari buruzko dokumentala estreinatu zuten. Gaur, 78 urte beteko zitun, gazte zendu zen 58 urtekin, bino egindako ekarpena erran bezala zoragarria izan zen. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa.
gure webgunean eta podcast plataformetan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eguna triangelu beltzonen irentzita laguntza. Sareko ozeano zabalean lurzati txiki bat baino ez da euskara. Hain eremu zabalean bere lekua eginei duen hizkuntza txiki bat. Lurzati txiki hori irla bihurtzeko helburuarekin besteren artean sortu da ikusgela. Euskarazko Wikipediaren bultzatzaileek sustaturiko ekimena da beste baten artean, eta funtsean, sarean euskarazko azalpen bideo pedagogikoak zintzilikatuko dituzte. Irailetik aurrera izango da bete-beteko funtzionamenduan ikusgela, baina jada zintzilikatu dituzte lehen bi bideoak, Hannah Arendt eta Simone de Beauvoirri buruzkoak. Dinamismo handia duten bideoak dira zerbaiti buruzko azalpen soilak entzutea zaratago. Eduki libreekin sortuak eta libreak izango direnak sarean jarduteko modu baten erakusgarri. Euskal Wikilarien kultura elkartea eta 3 Damatxo ekoiztetxearen elkarlana dago egitasmoaren atzean, eta proiektuko kide den Ander Bolibar Zabala gonbidatu dugu gaurkoan bigarren kafera, ikusgelaren ingurukoak modu zabalagoan ezagutzeko. Arratsaldeon eta ongi etorri Ander. Arratsaldeon. Bueno, esan dugu, irailean hartuko duela martxan nolabait ere ikusgelak, baina jada, lehendabiziko eduki horiek, lehendabiziko globo hori edo bota duzue. Nola doaz atariko lan hauek? Oso pozik. Berez, irailean aurkezteko asmoa geneukan, baina iruditu zitzaigun aurten nola unibertsitatean sartzeko ebaluazioan lehen selektibitatea zena, hor lehen aldiz sartu behar ziren Simone de Beauvoir eta Hannah Arendt, iruditu zitzaigun oso aukera ona zela eta material behar bat zegoenez, aukera ona zela bi bideo horiekin aurten ja maiatzean egitea lehen aurkezpen moduko bat, eta irailean ja proiektua bere osotasunean aurkeztea. Eta esan barra daukagu, sorte pixkat izan dugula, ze azkenean selektibitatean sartu da. Esan daiteke batek baino gehiago beraz, bere nota txukundo edo borobildu salbatu duela zoi esker. Bai, pentsaia lagungarria izan daia bere jaiotetik, eta zentzu horretan posi gode bai. Eta lehen bi bideoien ze feedback ari zarete jasotzen? Hau behar batetik dator eta filosofia irakasleek daukate Agora deitzen den elkarte bat, bigarren hezkuntzako filosofia irakasleek, eta hauek saiatu izan dira askotan motontako bideoak sortzen, eta orduan eurekin elkarlanen egin dugu, bere Jose Azurmendi katedrarekin ere, orduan ja beharra nola identifikatuta zegoen, eta eurak eguneroari diren ikasgeletan aulantzen eta behar hori oso zehatza zenez, irakasle asko kibatzi digute eskerrak ematen, netako, sorpresa izan da, sare sozialetan eta espero genituen mezuak agian, baina webguneko formulario hortatik 10 irakasleek edo idatzi digute eskerrak ematen, esaten falta zela eduki hau, oso erabilgarria dela eurentzat, ikasgela erabiltzeko, eta hori bai izan da, ez dakit, kualitatibo, kuantitatibo ez dakit nola neurtu, baina bai esanguratxoa iruditu zaigu hezkuntza komunitatetik, leku oso ezberdinetatik etorri zaizkigula eskertza mezuak edo, eta guretzat bada seinale intuizio bat, genuen intuizio hori horlako materialaren falta zegoela, hori betetzen dela. Hori da, ezta, zuen inguruan edo zuen artean norbait zalantzati edo baldin bat zegoen benetan beharrezkoa ote zen, jada, oraindik ere, esan dugu, erabateko martxa hartu aurretik, jada badakizue, beharrezko tresna badela. Bai,
Bueno, euskeraz euskarazko jardunean askotan errezena da zeintzu diren beharrak identifikatzea eta zaiena horri ekitea, ez? Egoten diren baldintza eta ditugun erronkekin eta orduan, beste hizkuntza komunitateetan mota hontako edukiek oso ondo funtzionatzen dute. Inesek berak lehen esan du ukelelea, ez? YouTubeko bideoen bidez ikasi zuela, orduan. Argi dago ez dela bakarrik gazteen, erabeen, ikasleen kontua denok aldatu ditugula ohiturak, oso ohituta gaudela bideoen bidez ikastera, gauzak ulertzera, azalpenak norbaitek guri azaltzea gero eta ohikoagoa dela eta hori nahi dugula. Eta hor daude datuak, ez? Googleen baino bilaketa gehiago egiten dira dagoeneko YouTubeen, orduan horrek, eta oso generazionala da, eta gero eta gazteagoak nik oraindik nahi badut zerbait bilatu, bilatzaile baten egiten dut, baina ikusten da, gero eta jende gazteagoak nahiago duela ikusentzunezko baten bidez jaso azalpen hori, eta hor Euskal Wikilerian kultura elkartean ikusten genuen Wikipedia bera osatzeko horrelako proiektu bat interesgarria izan zitekeela, ez? Wikipedian gehiena idatzizko testua da, euskeraz gehien kontsumitzen den webgunea da, eta eskolaetan ere asko erabiltzen den tresna bada, baina horri gehitzen badiogu beste kontsumo joera hori dena ikusentzunezkoena, harik eta hobeto, eta horretan ari gara. Inigo ikusten ari gara, ez? Elkarrizketa egiten ari garen bitartean, ikusgelaren webgunean dagoen bi bideo hoietako bat, eta entzun ere pixka bat entzungo dugu. Hemen ari da Hannah Arendti buruz, antisemitismoa, imperialismoa eta totalitarismoa azaltzen. Egoera sozioekonomiko kaskarrarekin batera, totalitarismoaren aitzindari. Totalitarismoaren sintoma eta egiteko moduak ere aztertzen ditu. Totalitarismoak ikuspegi bakar bat inposatzen du. Aztertuko dugu, sakonago ikusgelak zer egiten duzuen eta hori guztia, baina ez dakit aipatu duzu, gabezia batzuk edo somatu zenituztela, Wikipedian idatzizko eduki hoien osagarri modura, baina lehendabiziko txispa hori, hau da, ideia izatetik behin gauzatzen hasteko urrats hori, noiz eta nola eman zenuten? Hor 2019an aurkeztu ginen pixka bat, hau dena genuen buruan batez ere, ikusita beste hizkuntza batzuetan oso ondo funtzionatzen dituzten plataformak eta proiektuak daudela, eta iruditzen zitzaigun euskerak, hor bazegoela aukera bat eta gabezia bat, ez dagoela, ez? Horlako materialean zentratutako ataririk. Eta orduan aurkeztu ginen UEUk eta Euskal Wikilerien kultura elkarteak antolatzen duten humanitate digitalen ikerketa bekara, esateko, hau gure intuizio susmoa da, baina guazen ikerketatxo bat egitera, irabazi genuen deialdi hori eta ikertu genuen. Eta hor, hainbat elkarrizketa egin genituen, bai hezkuntzako jendeari, bai ikusentzunezko jendea, eta bai aztertu genituen beste hizkuntzetan dauden antzeko proiektuak, izan Crash Course, Academia Play, Khan Academy, ehundaka daude. Ingelesez eta gazteleraz eta, pila daude. Eta hauek guztiak aztertuta, egin genuen zerbait propositiboa, ez? Behar hau dago, ikusi dugu, nola egingo genuke ze izaera izan barko luke atari horrek edo. Eta horrekin joan ginen, Tabakalerak duen bideo euskarazko ikusentzunezkoen laborategira, bertan prototipoa egiteko beste deialdi bat aurkeztu ginen, 2020an, eta hori ere irabazi genuen, eta orduan egin genuen prototipazioa. Eta behin prototipatuta, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politika sailera joan ginen, emaitza guztiak erakustera, eta eurekin hitzartu genuen prozesu bat hastea, eta horren frutu da, aurten irailean martxan jarriko dela proiektua. Ikusentzuteko euskarri aipatu duzu, eta nik uste dut belaunaldi berriek, eta oraintxe esaten da ez, aur txiki batek badakiela mugikorrarekin, behatzarekin bideo bat martxan jartzen, eta liburu bat hartu, eta askotan ez dutela jakiten liburuarekin zer egin. Eta are gehiago, gai ezberdinen inguruan zuk esaten duzuna, ez? Gero eta gehiago dira, esate baterako azken aldian gaurkotasunean nera bat bertan egon delako, ez dakit, Errusiaren eta Ukrainiaren arteko gatazka horretan, egia da gero eta gehiago direla beste hizkuntzetan, ikusgelako bideoen antzera, 8-10 minutu inguruko bideoetan,
gertatzen ari den horren azalpen bat ematen dizutenak. Eta pentsatzen dut horrelako gabezia horiek somatuko zenituztela, eta gero erraza izan da, gabezia horien barruan, ze gai landu, nola landu, eta horrelako hori erabakitzea erraza izan da? Bai, gabezia argia zen, eta, klaro, norbaitek esan aldu, hobe da irakurtzea horre egite dituzun, kompetentzia linguistikoa, lanketak, eta argi dago, guk ez dugu eserren ordezko proposamenik, baina gaur egungo ikasleek mota honetako edukiak ja kontsumitze dituzte, eta horrek ez dauka atzera bueltarik interneteko irekitasuna daukagun momentuan, ez? Gure erabakia izan daiteke, ea sustatuko dugun kontsumitzen diren eduki horiek izatea euskeraz edo beste hizkuntza batean, eta izatea gure marko eta gure itzulpena, Inesek esate zuen itzulpenari daukionez, gure kosmoviziotik edo gure burutik sortutako zerbait izatea, edo beste kultura eta beste hizkuntza batuetatik bakarrik, ez? Orduan, gabezia gehiago da hori, ez? Beharrezkoa daukagula, hor ere, euskarak beharrezkoa daukala ere, hor egotea eta mota honetakoak egitea. Eta bigarren galdera, claro, dena, olako proiektu batean, dena dago egiteko eta gaiak infinituak dira, ez? Eta formatuak. Orduan, gure erronka nagusienetako bat hori izan da, nondik hasi, ze formaturekin, ze jenderekin, ze elkarlan, ze adinetako jendearentzat, eta orduan, gure estrategia, buelta asko eman genizkion honi, eta gure estrategia izan zen alde batetik filosofiarekin hastea, ikusi genuelako Jose Azurmendi eta Agora elkartea aktibatuta zeudela olako bideoen, eta oso erreza zela eurekin elkarlan egitea, gero ikusi genuen ere hori Hannah Arendt eta Simone de Beauvoirren lehen aldiz hartuko zirela kurrikulumean eta aukera ona zela pixka bat bai euskaraz egoteko beti atzetik, kasu honetan beste hizkuntza askotan ez daude oraindik bi autore hauen edukitzukunak eta euskaraz badaude, orduan ez aldatzen dugu plantamendua, ez da oindala 10 urte beste hizkuntza batzuek egiten zutena, baizik eta beste hizkuntza batzuek, baino aurrerago gaude bideo hauen kasuan edo. Eta bebai, iruditzen zitzaigun, argi geneukan bideoaren bi hanka oso sendoak izan behar zirela, ez? Alde batetik edukiarena, gu ez gara eduki horretan aditu, orduan behar genuen beste norbait, filosofoak behar genituen, irakasleak behar genituen, esateko ze sakontasunerekin, ze terminotan egon behar ziren edukiak, eta ikusentzunezkoan narratiba, eta sare sozialetako eta interneteko ikusentzunezkoen esperientzia duen jendea behar genuen, ez izateko bideo aspergarriak, benetan ulerkorrak izateko ikusarazten ere, eta kasu horretan Hiru Damatxorekin egin dugu elkarlana, eta horrek bi hanka horrek bermatu dizkigu, eta zentzu horretan pixkat natural joan da, ez? Baina hurrengo ikasturtearekin batera beste 3-4 sail ere abiatuko ditugu beste gai batzuen gaineako. Ze hori ere bada ez da, Ander, alako hain zabala da interneteko eskaintza hori, hainbeste gai berdinaren inguruan, hainbeste bideo dauzkagu eskura, bideoak zerbait behar du, ez? Erakargarritasun bat behar du. Bai. Eta hor leia horretan oso zaila da nabarmentzea, eta algoritmoa hizkuntza gutxituen aurka doa, eta erronka da. Gure erronka bada, eduki hauek Euskal Wikipedian egongo dira, daude dagoeneko bi hauek, ez? Hannah Arendten Wikipediako herrialdean sartzen bagara, idatziz daukagu Hannah Arendten biografia eta bere pentsamenduaren gako nagusiak, baina dagoeneko bideo hau ere hor dago, librea denez eta guk egin dugunez, hor ere badago, orduan ematen dizu aukera, nahi baduzu irakurri, nahi baduzu ikusi, edo ikusi eta gero irakurri atalen bat, edo ematen dizu osotasun hori, ez? Baina iruditzen zitzaigun, lortu behar genuela ere ikasleak dauden lekuetan, eta Wikipedia da bat, baina beste bada YouTube, ez? Bideoa hor ere indartsu egotea, orduan bultzatu dugu pixka bat, YouTubeko kanaleko arpidetzak, eta hor presentzia bat egotea, hemendik aurrera ere argitaratzen goazen enean, eta komunikazio plan indartsu batekin eta pixka eta referentzialtasuna heltzeko. Segura hartzaile zuzena ez dira, kasu honetan izan dira, selektibidadean kontua zegoelako, eta bi autore hauek, ez? Baina gure hartzaile zuzena ez dira irakasleak, eta irakasleak klasan jarriko dute bideoa. Garai ez egonkorrak bizizan dituzula uste duzu. Ikasleak berak badaki hor dituela txuleta bizual batzuk,
hor daukala materiala, ondo etorriko zaiona, euskaraz dagoela, eta bere ikasgelako dena euskaraz denez, nahiago duela euskaraz, akiela txugunak direla edukiak, eta orduan ikaslea bera izan behar da horra helduko dena, eta helduak ere, Hannah Arendt bere garaian ez genuen ez eman guk kurrikulumean, eta ez duzu goztora. Baina Hannah Arendt pixkat ezagutzen dut gainetik, baina ez dut irakurriko 200 orrialdeko liburu bat, baina 8 minutuko bideo bat, segatik ez. Orduan, pixka bat egia da, orokortasun bada, baina bai iruditzen zaigu jende askori interesgarriak izan daitezkeela eduki hauek, ez bakarrik berariaz momentu horretan ikasgelan autore hau lantzen ari den jendea, ez interes orokorrekoa, nik beste hizkuntza batzuetan ikuste ditut horrelakoak bintzat. Hori da. Eta aipatu duzun beste bat, eduki libreen kontua izan da, eta bideoak libreak izango direla, hori ere bada nolabait interneten jarduteko modu bat, filosofia bat. Bai, eta uste dut askotan ez garela, ez gazela konturatzen zein dar duen librean eta ze handicap ere eskatzen duen, ez? Wikipedia bera guztia irekia eta kultura irekian gainean dago oinarritua, orduan naturalena zen proiektu bere libre izatea, baina aldi berean ere iruditzen zaigu euskaraz sortzen den gutxi hori ere librea izatea interesgarria dela, baina horrek esan nahi du adibidez Simone de Beauvoirren bideoa egiteko 220 irudi erabili direla, 220 irudi horiek ere libreak zirela, gehienak Wikimedia Commonsetik, Wikipediatik, beste biltegi batzuetatik ere, baina denak libreak. Ordan horrek alde batetik mugatzen dizu pixka bat edukien aukerak eta zeuden bideo batzuk eurak hitz egiten eta baina ez dira libreak eta horrek ezin dira erabili. Baina beste alde batetik ere iruditzen zait plus potente bat ematen diola, badakizu aurretik esaten dugun hau ja praktikan jartzen ari garela, ez? Gero eta eduki libre gehiago biderkatzen dela eta sortzen duela ekosistema bat. Eta dagoeneko ja beste Wikipedia batzuetatik, beste hizkuntza komunitate batzuetatik eta eskatu digute ea bideoa pasatzen diegun audio gabe, ez? Eurak nahi dutela bikoiztu beste hizkuntza gutxitu batzuetan eta hor iruditzen zaigu epe ertain batean lankidetza interesgarriak sortu daitezkeela, gauza batzuk batera egin, beste batzuk ez, baina gu sortzen dugun guztia, igoko dugu ere audio gabe, nahi duenak bikoiztu, azpitituluak adibidez Hannah Arendtenak badauzka ingelesez, batek egin zuen, eta mundu mailako Wikipedian zabaldu da bideo hori, euskarazko audioarekin, baina ingelesez azpititulatuta, eta beste bizitza badauka, hemendik librea denez, ez da mugatzen eta biderkatzen doa bere bizitza. Eta libre izate hori zuko aipatzen zenuena, ez? Ingelesez edo gazteleraz akaso ez da garrantzitsua, baina hizkuntza gutxitu horien kasuan aipatu duzun sare hori sortzeko oso garrantzitsua da eduki libre horiek izatea. Bai, euskarazko edabide askok horrela egiten dute egunerokoa, eta iruditzen zaigu, gero eta bideo libre gehiago denontzat hobeto izango dela, eta badela askoz inklusiboagoa dela ere. Zeda librea eta aparte denontzat irekia den webgune batean eta sare sozialetan. Wikipedia elikatzea, Ander, baita ere, amaierarik ez duen gauza bada, ez da beti dago zerbait edukia beti izango da elikatzeko, Wikipedia elikatzen joateko, horrek nolabait ere freskotasuna eman edo bizirik mantentzen du ikusgela bezalako proiektua, hau da gaien aukeraketarako etengabe edukiak bilatzen berritzen aritze hori mesedegarria da? Bai, euskarazko Wikipediako hezkuntza programarekin oso lotuta dago proiektu hau, eta iruditzen zaigu hori. Ekosistema horretan elkar elikatzen direla, ze ikusten ari gara eskoletan ze horri alderen demanda dagoen, zeintzuk diran gehien bizitatzen direnak, zeintzuk hobetzen diren, zeintzuk identifikatuta dauden hobetzeko beharrarekin, orduan badaukagu mapeo hori, eta hor nahiko estrategikoak izateko aukera daukagu, guk nahi ditugu bideoak sortu, baina batez ere nahi dugu sortze ditugun bideoak erabiliak izatea eta jendeak ikustea. Iruditzen zaigu ikusentzunezko interneteko, euskarazko ikusentzunezko profesional txukunen behar bat badagoela, baina batez ere jendeak ikusiko baditu eta lantzen badugu, iaia edukiak sortzea beste lantzen badugu horren zabalpena, horren komunitatea sortzea. Orduan, zentzu horretan
bai, lana handia daukagu. Ipatu dugu Euskal Wikilarien elkartearen eta Irudamatxoen arteko elkarlan bate ari dela izaten, zuek buruan dituzuen ideiak Irudamatxokoek azkar harrapatzen dituzte, ondo islatzen dituzte bideoetan? Gu baino azkarrago askotan, bai, oso pozik gaude bi bideo hauekin, esen erreza, filosofoekin buelta asko eman dizkiegu askotan, esate ziguten ideia hau derrigorrez agertu behar da, oso zentrala da autorean, beste hau ere, eta orduan, zerbait kanpoan utzi behar zen, gure asmoa ziren 6 minutuko bideoak egitea zen, eta azkenan 7 ia 8 joan gara, orduan, hor baklabea izan da sareko ikusentzunezkoak sortzera ohituta dagoen jendea izatea gertu eta esatea, hau horrela ingo dugu, hau azkar, hau hemen turboa sartu, hau kendu, hau bizualki azalduko dugu, ez parrafo hau fuera, ze bizualki ikusiko da, ez, eta hor, azeleatu, ez, bestela, bakarri daukagu, klasean azalpenak ematera ohituta dagoen pertsona horrena, eta hori da nahi genuena, baina, pixkat, ni sentitu nahiz pixkat erdibidean, ez? Ikusentzunezko jendeak esatezian kendu, filosofoak sartu, eta ni horreka pixkat hortan, Eta zure galdera zen, selektibitatea gainditzeko zenbat behar dute, ezta? Gakoak, hauek dira gakoak. 8 minutukin salbatzen badute selektibitatea nahikoa dugu, ez? Aipatu dugu, Ander, oraingoz 2 bideo jarri dituzuela, irailetik aurrera hartuko duela martxa ikusgela proiektu honek, bideoak argitaratzeko garaian, baita duzue maiztasunen bat aurre ikusita edo nola funtzionatuko duzue? Geure buruari jarri genion, astero bideo bat, ikasturtea martxan dagoen bitartean. Orain ja, kontuatzen ari naiz igual, ambizio handiko erronka izan zela, baina gertu ibiliko gara. Oso gertu ibiliko gara. Igual gauren aurretik lehenago bukatzen dugu, eta gero berandu agazi, baina ikasturtean joango dira 30-35 bideo bai, eta horrek eskatzen duena aurretik sukaldeko lan handia, ja baditugu, erakutsi ditugu bi, baina filosofian 6 daude, euskal literaturako serie bat begin dago, orain ekonomiakoak egiten ari gara, sukaldeko lana orain egiten ari gara, irailean, ez heltzeko itotaz, bideo bat egite hutsak kasu honetan izan du, filosofo batek sortzea eduki fitxa, beste batek kontrastea, gero gidoi literario horren aurrean, storyboard moduko bat, horren kontrastea filosofoak berriro. Prozesua luzea, baina eske gure ustez hobeto da bideoak onak izatea eta erabilgarriak izatea, asko eta lamoduzkoak egitea, baina bestela proiektuak ez duke zentzua izango. Esan diguzu astean bat egituko asmoa, gainera oraingoz argitaratutako 2 bideo horiek jaso duten erantzun ona ikusita eta eskerron mezuak ere jaso baldin badituzue, jendea zain izango duzu eta beraz gehiegi aurreratzera ez da komeni izango, ez bai, astean bat aterako dugu esatea egin ez da komeni izango, gero ez baduzu betetzen jendeak kargo egin hartuko dizue. Bai, nik uste dut jendea ez dela horri begira egoten eta gehiago dela ikusten duen bideoa ona dela eta denbora batera azkenean urten filosofiako 6 argitaratuko ditugu, agian norbaitek martxoan ezagutuko du ikusgela eta ikusiko ditugu 6 bideo daudela. Eta agian norbaitek urtebete beranduago ezagutuko du eta 12 izango dira filosofiakoak eta, badauka garrantzia astero bat ateratzeak eta sare sozialetan zaratatzeak eta ikustea proiektua bizi dagoela, aukera asko eskaintzen dituela, elkarlanerako eta jende askok izan dezakela, nik ere sortuko nituzke bideoak eta nola, eta integratu gurekin eta, baina ez dut uste horrekin estresa handia hartu beharko genukenik, garrantzitsuena gehiago da, urtebete barru edukitzea hor 35 bideo honeko biltegi bat, eta joatea elikatzen, biderkatzen, handitzen, eta nik uste dut potentziala bintzat baduela proiektuak handitzeko. Ederki, Ander Bolibar Zabala ikusgela egitasmoko kidea, mila esker, bigarren kafera hurbiltzeagatik, eta irailetik aurrera martxa onartu bezala ikusgelak, eta handik aurrera ere izango dugu. Elkarren berri nola da zen ikusteko? Eskerrik asko.
esan ezinek kontzertu berezi eskeniko du igande honetan, Altzagaraten, ea Janire Arantzabe konbentzitzen dugun, gurera astean zehar bueltaskat egiteko, edo telefono dei bati erantzuteko eta kontatzeko, ze jakin badakit, badauzkala gauza bereziak prestatuta igandeko kontzertu horretarako. Abazatoz. Arantzabe, entzuten ari bazara, Torri. zatoz, eta bestela, joango gara zure bile. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eizue, gure sintoniatik, beste ontara egin genezake salto, horrela, ia inoiz, inor konturatu gabe. Baina kasu horrela gure gonbidatuari zera sartuko zaio, buruan gu elkarrizketatzeko joera, eta hori ez da plana, beraz, horrela saiatuko gara. Ez dira egun saio errez betetzen, ez da errez osatzen euskaratik, feminismotik, eta pixkate zirikatzeko gotik eta kaka pixkate emateko gogotik osatutako late night bat, baina eurek hori dena eta gehiago lortu dute. Guri bigarren kafean inork esan izan dugu pixkat kutsa kulturetak zarete. Baliteke, gure urrengo gaia mamitzen duen saioaren egileak, ez dakit kutsa kulturetak dira, baina pixkat horrela zirikatzaileak badira. Lagun batek esango luke ze zerosoa zaren, eurak ere zeroso xamarrak dira, ekina etorra zahaztio arte, arratsaldeon dongit, horri bigarren kafera. Eskerrik asko, arratsaldeon zuei denoi baita ere. Amaika telebistako kolpez kolpen ez zeroso xamarrak bazarete, ez? Hori bada, akaso naita gainera, ez? Ze deserosoak garen emakumeak, ez? Hizketan hasten garenean batez ere edo eta mugitzen, ezta? Asko dago gainera, eroso sentitzeko. Aipatu duzu edo nola ere sintonia ona daukagula, eta bestekin arrotasunez jartzen, baina kaki arkarazorena da. Kakirena da? Bai, Martxel bere semea esaten dugu beti, ia emakumeok osatutako talde bat garela, Martxel Arkarazo gura tartan dugu, baina sintonia kakirena da. Eta Fein Homor eta Shaun Gardenen alako zipristin batzu bidali nizkion da esaten zerbait makarra behar dugu. Makarra pixkat metalikoa eta horti dator sintonia, ez? Emakume oskok ere badakigulako, egurra partitzen, modu otorean, baina gogor plantak egiten ere badakigu. Hola sonatzen du, bai. Imaginatu nezake kaki arkarazo gozatzen hau sortzen zuen bitartzen, kistonaek. Bai, garai hartan
askotan Lukiek taldea deskurritu berri zuen, eta ez da zuen, hauek ere, erabate toki ezberdinetatik datoz, estilo ezberdin ematen diete, eta bai, guk ere nahi dugu Lukiek ez, baina sintonia propio bat eta personalidade izango duena, ezta? Eta bide hortatik, personalidadez betetako emakumeok badugulako, ez, nortasun hori, askotan txiki gordeta, hori, ez, plato batera eraman, eta denok eta badugula, gordeta izatetik platoan azaleratu eta plazaratzera, ez? Edo txiki eginda, askotan txiki egitea zuhurtziaz jokatzera izaten da, ez, emakume askoren kasuan, eta, saiatzen gara, emakume edo egoera horretan diren guztien izenean, zerbait nolabait antzesten, gu geu izaten baita ere, eta aktualitateari, modu bazido batean heltzen, saiatzen behintzatze, badakigu baliabideak nola dauden gaur egun, eta mirariak egiten ditugu, oktopusak bagara emakume, baina hainbeste ere. Horri batean, sistema patriarkalak inposatu duen mezu subliminal bat, edo akaso esplizitoa ere bai, zuhurtziaz joka ezazue. Bai, beraz bada. Hori badago hor, ez? Ez dakit inork esan dizuen, inoiz, baina ulertu duzu, ez? Izan ausart, eta jo ezazu goia edo pareta, ez da? Izan ausart. Bai, baina, bizitzaren bi alde horiek, ez? Txamponak beti ditu bi aldeak, eta garai batzutan, emakumeon zikluak bezalaxe, ez da? Ziklikoa gara, eta momentu batzutan puntu batean gaude, beste batzutan indargehiago dugu, beste batzutan barnera begira gehiago jartzen gara, oso aberatsa gara zentzu horretan. Poltsikotik ez, baina bestela bai. Ines Osinagaren kantu berri aurkeztu, eta arekin aritu gara gaur saio hasieran, eta duela oso gutxi ura entrevistatzeko aukera izan zenuen, eta luze eta sakon gai hauen inguruan ere aritu zinaten. Bai, egia da emakume ardatz elkarrezketa seria txertatu dugula aurtengo berrikuntzen artean. Ez da erraza, askotan seriotasun handiko kontuak direlako, kontu sakonak dira, beraz, oreka hori nola mantendu ez da, humoretik, edo azidotasunetik hobeto esan da, ez, humore batzutan badirudi antzerki hutsa egiteko, ez, tartea dela, eta gai sakonak badaude, eta tarte horiek emakume ardatze elkarrezketa serian aipatutakoak izan dira, Ines izan genuen bezalaxe, emakume zinemagileak ere izan ditugulako, Ainhoa Tirapu bezalako emakume kirolaria estatu mailako hautagaitza batera ere aurkeztu dena federazioan. Tira, aukera izan dugu oso espektro zabalari heltzeko, baina guztiek badute amankomunean ardatz berbera, ezta? Emakume esan dezagun ausartak izango dira batzuk, besteak profesionalki bere bidetxoa egin dutenak txirrikitarraka kaso hartzun handirik gabe, baina baldintzak oso antzekoak dira eta azken batean aleginaren bikoiztasun hori, ezta? Emakumeok beti mardu alegin handiago bat, ohituta gaude, portara. Eta alegin handiago horretan, sormenak ere, askotan bikoiztasunera izan dezake, edo, Inesen kasuan, musika sortzaile bakarrik ez, holtza gaine horretan, ikusgarritasuna, publikotasun horrek ez, zenolako erresakak uzten dituen, eta gero bizimodu personala eta publikoa nola bateratu, eta gehitzearena ez, lehen aipatu duena ez, ziklika garela, eta askotan sigitzen zegula, ez? Bikaintasun hori, bikoiztasun hori, eta ez daukagula aukerarik edo tarterik ziklo hori, ez? Modu gizatiar batean eta hankasartzeko eskubidez egiteko ere, ez? Orduan autoexigentzia eta sozioexigentzia aintzat hartuta, bide interesgarria daukago emakume bizitza honetan mazen egiten. Honen arira, badakigu, honen arira, bururatu zait, ez dut gogoan zein izan zen esan zuena humoristen inguruan, emakume humoristen inguruan, noski emakume humorista txarrak ere bazeudela da humorista gizona zen, eta norbaitek erantzun dion, bazeneki bat dozenaka mila humorista gizon grazia puteik egiten ez dutenak jasan ditugun besteok, ez? Bai, eta espainolak. Bai, asko, baitere. Aurrekoan Ane Lindane izan genuen, ezen kolpez-kolpen bertan izan, baina lotu genuen, eta erabaki genuen, aizu zergatik, aktualitate elkarrezketa nagusi tarte horretan, Eguardian, Bilboko platoan zuzenean, eta Ane Lindane. Ez zango du zer esanik, zeia da, humoregileak gaur egun aktualitateaz asko hitz egiten dutela, asko analizatzen dutela, eta sare sozialen bidez izugarrizko edapena daukatela, ezta? Eta oso gauza interesgarriak esan zituen, hasi etxe bizitzaren auzitik hasita, emakumeok pairatzen ditugun eguneroko realitatea, eta egunotan izpide izan direnak, ez? Abusuak, erasoak, San Ferminen gaiarekin, Enrique Maia entzun dut gaur, eta batzuri kosta egiten zaio oraindik ere eraso, abusu, gai horiekin ere oraindik ere badago asko egiteko, ezta? Eta orduan Ane Lindane askok esango dute, ez humoregile bat, bideotxo batzuk egiten ditu.
bueno, pues aktualitateaz asko hitz egiten duen emakume aldundu bat da, ezta? Hortxe dugu kolpeaz kolperen, bosteko titularra esango dugu, edo oikoa, Naroa Iturriarekin batera izaten zara, bertan Tess Andonegi, Ibai Fresnedo eta Miren Legorburu izaten dituzue, eta hirurak sofan eseritzen direnean, hor azter da zerbait dardarka ere, eta energia talke ikaragarria gertatzen da kolpez kolperen platoan azeirukotea batu duzen, hor? Gainera, pandemia garaiek nik uste hankazora denak jarri gintuztela, baina doka kafean zokian grabatu genituen saio batzuk, eta aurreko sofa hausi egin zen. Energia talka hortatik, ez da? Energia, izugarrizko energia pilaketa gertatu zen, eta hausi zen aurreko sofa erreziklatutakoa zen, aitortuko dugu ez egoela bere egoera honenean, baina eta bigarren hau, gogora ekarriko dute egia auzoko emakume jator batek oparitutako super sofa horretan, energia pilaketa ona gertatzen da, eta gainera osagarritzen diren energia ezberdinak. Miren Legorburu, Tess Andonegi eta Ibai Fresnedok duten ikuskera edo iritzia gauza askotan bat egiten duten arren oso bizi esperientzia ezberdinak dituzten personak dira, eta interesgarria da. Egia da, kazetariekin baita ere aritu garela, tarte hori makaltxamarri izan dugun arren datorren urtean indartzeko asmoa badugu, eta besteak beste, Maider Galardi bat ere, astero ere tarteka izan dugu baita ere, eta, pixka bat bi lerro ezberdin uztartu nahi izan ditugu. Batetik albistegiaren labur di joan zerbait, azkar di joan zerbait, eta bestea iluntzeko saio luzeago bat bezala, ezta? Orduan, perfil ezberdinetako jendea elkartu dugula, emakumeak elkartu ditugula iruditzen zaigu. Beste batzuk oso maiz ez dira etorri, baina Amaia Areñaga gara eta naiz egunkariko kazetariak ere arrasto dezenteko utzi du. Eta okerrezpanago bidalitako bideoan ere bere arrasto batzuk ageri dira. Oso interesgarri izan da bideo honetan zehar elkartu garen kriua zer nolakoa den, eta honena da gainera WhatsApp talde neko erraldoi badaukagu. Eta beraz, eguneroko hori konpartitzen segitzen dugu pantalla aurrean ez baldin bada ere. Amaia Areñaga aipatu duzula, uste dut atzo publikatu eta sinatu zuela prostituzioaren inguruko reportaje sendo, ausart eta meloi lodi bat irikitzen duen horietakoa, eta, nahi zen baduzu irakurgai. Bai, gainera, Amaia Areñaga esan dezagun kazetari konsagratua da, ibilbide sendoko kazetaria da, eta ausarta, eta bide horretan oso interesgarriak izaten dira, batetik ekartzen dituen gaiak eta nola heltzen dien baita ere, ez? Prostituzioaren gaia esate baterako, bada aktualitatean mahai gainean badugun gai bat, eta sare sozialetan pilpilan dagoena, ezta? Sareak arakatzen hasita bada meloi oso interesgarri bat, eta hor korronte ezberdinak segituan ageri dira, ezta? Eta horrek kointziditzen du gainera politikoki gaur egun ideologikoki ere ze korronte esan dezagun modan dauden sare sozialetan eta prostituzioaren kontuarekin, ez, abolizioa edo legezkotasuna, ala tarteko biden hauzia, oso meloi komplikatua da. Bizipenek asko eragiten dute guzti honetan baita ere, eta ederki, Amaia Areñagak beste ekarpen bat, ezta? Hemen di bezarka da, eta Amaia Areñaga lankideari, baina kontua da, hemen 100. saioaz ari garela, egindako bideaz, denboraldi honen amaierarekin ospatzen ari zareten, bidea ibiltze horren inguruan. Alapa. Baina galdetu beharko dizugu, nola visualizatzen zenuten 100. Errealitate hau, lehenengoa, bigarrena, eta 3. osatzen ari zinaten hartan, eta denakain ezinezko zirudien hartan? Egia esan da, gogora ekarriz, Iñaki Uria Amaika Telebistako zuzendariari proposamena luzatu nionean, akaso arek etzuen usteko hainbeste irango genuenik, edo ez, alako karrerila hartuko genuenik, ez? Eta hasiera batean nolabaiteko esperimentu zena, sendotzeko aukera izan dugu, horretan eskarroneko hitzak badauzkat, eta baliabide oso mugatuak izan da ere jakin dugu, egunerokotasunean azken batean Amaika Telebista bada edapenean dagoen telebista bat, orain Arabara edatu gara baita ere, esan dezagun Euskal Herri mailako telebista dela, ez? Lizentziak batu eskero mapa horretan horrela geri da,
Eta unerokotasunean sortzen ditugun edukiak nolabait ekonomizatzea izan da erronka handi bat, ezta? Eta edukien ekonomia horretatik, abia puntutik aintzat hartzen badituzu, ez? Eduki lerro nagusi batzuk eta zentzurretan, ez da kolpez kolpe bakarrik, ez da? 11ko langileen 188 emakumea gara. Eta ekoizpenean, revisio lanetan, edukien lanketan, talde lanean hori antzematen da, ez da? Orduan, kolpez kolpe bada lan guzti hori nolabait baliatuta dizdira gehiago emateko apostu bat, ez da? Ez da txampi bat, ez da ontxo bat besterik gabe horrateratzen dena, baizik eta lan talde oso bat bada, Bilbo, Iruñea, Gasteiz eta Donostiako erredakziotan barreiatuta gaude. Erredakzio virtual bat gara eta horri esker ateratzen da kolpez kolpe eta egun saio hauek, ia esan, miraritxo bat ere izan da, zeia da pandemia garaiko irudiak behiratzen hasi eta ez nahiz oso abila gauza hoetan, baina gauzak nola ezabatu edo eskutatu, hori ere deskurritzeko ariketare pendiente daukat. Bideo honetan gauza asko gertatu dira, une asko, baina batzuk denak ezin bildu dituzu, bideotxo batean, eta... Bai, Andrea Lopetegi lankidea, aritu da horretan gaur korriketa presaka, eta bai, hor baduzue bintzat lagin bat, zertan aritzen garen eta zertan segitzeko asmo dugun. Lagina fresko da, lauak minutu bat gutxiagotan jaso dugu, bigarren kafearen laborategian entzun eta ikusi. Eta gaur bai, zorionak, 100 saio! Uopa, haupa zuek! Zeinek esango zigun kolpez kolpe telebista saioak 100 saio beteko zituela. Jode, neskak, gero eta zailagoa da kaletik ibiltzea. Bai, neska, ez dakit nola enteratu dien hemen geundela. Lau xoxen truke jendeak bere ama ere salduko luke. Ikusten, hemen dago, kolpez kolpe programakoek ospatuko dituzte 100 saio. Jode. Pandemia garaiak ere gaindituta, emakumeek ia bere osotasunean ekoitzitako telebista saioak, beste denboraldi bat bete du 11 telebistan, eta udara garaiari etorrera egitekotan da. Hau bai, plan perfektua, ba. Udako denboraldiari urtero legez, San Juan bezpera propioarekin ekingo diogu beste urte betez. Naroa Iturri Gidari, Miren Legorburu eta Tes Andonegik errezituzten sorginen ondorengoak garela erakutsiko digute. Aurtengo denboraldian kamikazea atalean izan ditugun une gogoangarriak ekarriko dizkigu Ibai Fresnedo. Eta Ekil doktoreak, kazetakaren Gido egileak, uda atariko iragarpenak harriko digu. Ai badio! Kolpez kolpek zenbaki borobila bete du, baina erronkak bere horretan dirau. Zer esan nahi du, askota galetu dugu izan dugu, hausnarketa, Emata dator esketxak eta denboraldiko onenaren hautak eta eskeniko dizkigute udara garaian, telebistaz eta kazetaka saren bidez. Denboraldi berria makina betean hasi aurretik. Zer? Ez ditugu ahaztu nahi, kamera atzeko ekipokideak. Andrea Lopetegi edizioan eta errealizazioan. Lara Iturain, Martxel Arkarazo, Aixi Aizpuruarekin batera. Eta ekoizpenean eta grafismoan, Mai Motxales eta Nagore Sarasola. Esandakoa kolpez kolpe aireratzea gauzatu du. Hegaldia dugu aurrean, kazetaritza azidoak, kazetaritza serioa duelako atzean. Zuekin, kolpez kolpe. Datorren astean, hemen izango dituzue, eta ja, ez gera, 100. 101 saio izango gera, datorren astean. Hola, dumba. Provokatzailea bat, ez da? Freskoa, bai. Bueno, bai, freskoa eta beroa. Nobedadeak alere esklusiboan ere badakartzat, Ui! Bai, primizia. segia da, primizia ekarri dizuet, aipatu beharra dago eta gure ikusle fidelei askotan esan didan bezalaxe berri esaten diet, oso baliabide gutxirekin, denbora oso gutxirekin, ze esketx horiek Tes Andonegiri esker, gidoi bat badaukagu, behintzat esketxa batzuk gauzatzeko, baina improvisatutakoa da, ia 100%. Orduan, bakoitzak bere ekarpena egiten du, baina batzutan emaitza ere ez da izaten, ez, nahi bezalakoa, eta bueno, nik badaz bada jendari izaten diot, hau hasi berri batzuena da,
eta baliabideak izan ahala, ez horregatik, ez, lehenengo aireratze forzoso hori eta gero egaldatuko dela. Eta esklusiba, esango dizut, esklusiba. Gure asmoa bada, ez daukagu nahikoa denborarik eta baliabiderik webserie bat egiteko udararako, indar gutxirekin ere iritsi gara ekainera, San Juan bezperarekin nahikoa daukagu. Edo nola ere, aste honetan, San Juan bezperan bihar iluntzean sketcha grabatzeko itzordu daukagu iluntzean, eta sketch hori izango da nolabait jarraipena aurre lehenagotik egindako beste batena. Udarari begira, enbata dator sketcha izango da, eta sketch hori pilula txikietan eskainiko dizugu. Ez dut gehiago aurreratuko, baina nik uste entretenigarria izango dela. Orain arte zertxo bait ikusi baduzue kolpez kolpe, edo orain kotilatzen hasi eta zerbait ikusten baduzue, egia da nolabaiteko terapiare badela antzerki kontuetan aritzea, eta zerro beri gainera tesandonerekin aritzea, eta gero guztiak artista batzu dira, improvisatzen hasten dira, eta benetan lanean aritze hau terapia hau izaten da askotan, nik bitzat eskertzen dut, eta maitza, pixkanaka nik uste, dizdira ez dakit aterako diogun, baina mesua edatu eta zer esana eman, nik uste dut baietz. Tesandonik osatu ditu, enbata datorren pilula hoien, antzerki hoien, sketch hoien gidoiak, ez da? Bai, alaxe da. Eta horiek udarantziar ikusten joango gara. Bai. Kolpez kolpek emandako hainbat unere berreskuratuko dituzuen, unerik gogoangarrienak eta? Alaxe da. Bai, zegia da, askotan pasatzen zaiguna da, baliabide gutxi daukazunan, ez daukazu nahiko denborarik eta lantalderik sare sozialetan nahi beste edapena izateko. Zegia da publizidaderako xosik ez eukitzea ohikoa izan daiteke. Baina sare sozialetan berrizala edatzea bada erronka handi bat eta kasi lanana bikoizten zaizu, ezta? Ez gara horretara iritsi nahi bezala eta egia da badaudela une gogoangarriak gainera kokteleran sartzen ditugu eta alako zapinak osatuta, benetan freskagarri eta ikusgarri gertatzen da, eta udagaraian saio oso bat irentsi beharrean, saio ezberdinetako flashak, eta ikusteko kolpez kolpeko sistema edo odisea zer dan, ze arraio den, eta nortzu garen, intereseko izaten da, eta behintzat orain arte izandako feedbackak, ze zieseko kidei ez diogu eskatu horrendik daturik kolpez kolperi buruzkoa zehazmeatz, baina badu feedback minimo bat eta behintzat eskertua bada eta zapinan aritzen den lurreko telebista digitaleko ikusle fin asko diren horiek oraindik ere eskertzen dute, egia da, Euskaltel hor dago eta beste plataformak ere bai, YouTube, zuzenan ere egiten dugu, ez? Kolpez kolpe albistegia, baina egia da telebistak bere horretan ere usten diola bere tokiari etxe, taberna, ostatuetan, eta horre euskarazko telebista alternatiba izan daiteken euskarazko telebista hori euskal komunitate digitalari begirako aktualitate biltzen duen hori eta gainera tartean emakumezkoek ekoitzetako saio fresko bi urri bat eta guk hori du erronka nagusi ze egia da askotan umorean galtzeko arriskuera izan dezakezula guk guzti hau egiten baldin badugu da atzean kazetaritza lan serio bat egiteko erronka daukagulako ikerketa kazetaritza egin nahi dugulako, eta edukiak estrukturalak, zehar lerro direnak, gure egunerokoan garrantzia dutenak, eta bereziki emakumeon ikusezintasun hori gainditzeko bali duten guzti horiek ekarri nahi ditugula, ezta? Eta hori modu aziduan egin daiteke bai, eta ikusi besterik ez dago, ez? Espainiar estatuan esate baterako, audientzia kotak ere zenolako saio motak dauzkaten, ezta? Guri iruditzen zaigu aniztasuna izatea oso gauza ona dela, baina aniztasun horretan ale bat jarri edo ekarpen bat egitea oso importantea da, eta orduan kolpez kolpe erronka horrekin dator, ez? Euskaraz, euskal komunitatetik, eta zergatik ez emakumeok aldunduta, eta zuhurtziari gabe, erresakak kudeatzeko taldean bilduta, ez da? Ekine atorraza gazti arte, aizue, jarraitu, azidotik, jarraitu zuhurtzi hori alde batera utzita, kazetaritza egiten. Bai, zeinek esango zian rondilla kalean hemen elkarrezketa eskaintzeko aukera izango nuenik, niretzako iasan esperientzia ona izan da,
gaurko gombitea, Menkalean, denda bat gehiago izango bagina bezala. Bai, akaso gertutasuna badu. Ekinatorra sagazti askok egiatartzat izango dute, baina izan Tolosaldeatik gertugo hazi eta ezitakoa da. Belauntzan hazi, bai. Adunan ezi, bai. Eta ondoren ja Donostialdera joan zinen. Bai, eskola txikitako andereñoaren alaba naiz, eta egia da ugartetarra naiz Tolosaldetik, eta atorra sagaztitarra bazkardotik handoen izaten diate aberatxen ondorengo ere ba naizela, ez daukat xosik, Ez daukat xosik, eta Tolosan ere berez gerra aurretik ondo bizi ziren eta gerra ostean ba oso gaizki. Asko bezalaxe, baina bai ugartetarrak umore handikoak izan dira, Tolosa arpetopetoak, akaso umore aziduaren ere hortik datorki tein batean, beraz bai, placer bat, eta bueno, eskerrik asko gomitagatik, eta badakizuen, on gauden? Aizue, egiara... Truke bat ere indezakegu, zuek zatuzte. Ba, joango gara, gustora gainera. Bale, ederki, gombitea luzatuta denboraldi berrirako, Ados. Gauza bat, daukat azken galdera. Denbora daukagula sei gabiltza, onai elordi hortxe dago pres, segituan itzoliko zaigu, baina... Eroso nago, Egia aipatu duzu eta pentsatu duzen aipatu duzunean Andre horrek oparitu eta erarazi zizuela sofa hori. Hor badagoela oraindik auzo eta hiri eredu bat. Bai. Eta duela egun gutxi Donostiako alkateak oraindik galdetu du ze iredu reklamatzen dion hiritar talde batek. Egian oraindik bizizarete. Hiri baten eredutik gertu. Bai, Eneko Goia alkatea gainera oso maitatua da eta berak ere asko maite gaitu, bereziki egia oso maitatua izan da alkate guztiengandik. Azkenak izan ginen polikiroldegi bat izaten, azkenak izan ginen autobus berriak izaten. Bueno, tira, alako anekdotak alde batera utzita, egia da, Felix Soto, zinegotzi izan zen, dagoeneko 80 urte dauzka, Euskaldun berria da, akaso elkarrizketatu interesgarri bat izan daiteke, egia da Donostian, esan dezakegu genozidio inmobiliario bat egin dutela, eta belaunaldi oso bat suntxitu dutela. Nik sortez edo txiripaz oraindik ere egian segitzen dut, 20 urte daramatzat bertan, baina inguruko gehiengoak Donostitik alde egin behar izan du, ez dut esaten horrekin Pasaian gaizki bizi direnik, edo Astigarragan, edo Andoainen, Tolosan, baina egia da belaunaldi oso bat erraustu dutela, eta horren ondorioak oraindik akaso ez dira asko antzemango, baina Donostia bera hiri eredu bezalaxe ez, Donostiarria bai geratuko da guk, egiatarri izan nahi dugu, badaukagu alako seinale bat SS a 1 kilometro jartzen du atotxan, Baina Donostiarri gabe geratuko den Donostia bat izango dute laster, orduan alkate bat bestaren atzetik heldu daiteke, baina ez dakit diru asko edo ekonomikoki bisu handia dutenek boskatutaz hiritarri gabe geratuko da paso hontan, beraz, espero dut zentzurretan gure alkateak hausnarketaren bat egitea eta zenolako hiri eredu, ez da, hiritarrentzako, herritarrentzako toki on bat bizitzeko, ez da, baina batez ere bizitzeko. Akasik ez gelako eskatu beharko diogu bideotutorial bat egitea. Ze ekinek oraintxe 2 minututan azaldu du, nik uste nahiko errex ulertzeko moduan, baina Eneko Goiak bisualki behar baldin badu, etxe bizitza bat nahi dugu. Hiru damatxokoak irudia jarri ditzatela, eta jazta bideo egin da. Gazte guztientzako eta beharra duten guztientzako etxe bat. Ez etxe bizitza babestu gutxi batzuk, luxuzko etxe bizitzatan, ez? Horri ikusuko duzu, igaran laster izango dela proiektu berriren bat, eta beste behin ere etxe behar dutenak, behar dugunak, hortik kanpo. Ez duzu ulertu zein elitista eta privilegiatua eta kapritxosoa den norbera jaio den auzoan bizi nahi izatea. Bai, egia da, oso kapritxosoa gara. Egiakoak bereziki, bai, eta ikusiko dugu, aurtengo porrontxo jaiak ere pakean uzten dizkigun, ikusiko dugu. Kontatuko dizugu. Ekin etorra sagazti barte plazar bat izan da, egingo dugu buelta, guk zuenera, eta zue gurera, eta ibiliko gara hor joan etorrian. Hitza hartuta. Eskerrik asko. Zuei. Nire kalte gezurrezko hitzik ebaki gabe egiko zen txikitako irakaspen haula dut nire disimulu naia
galdetu eta zan, zintzo eta fite. Oraintze, egiaren bila, egiaren bila. Egiak egin nau. Hauspoletan hauzkorre. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Everybody's not fair. Don't worry, man, you get scared. Whatever happened to your heroes, you can be free. Get a shower, please. Status D, status D. Hogeita 2 minutu arratsalego 6etarako eta 22 minututan beldur batzuk usatu eta beste beldur batzuk txertatu behar dizkizuegu gorputzean ze nik onartu behar dizuet gaur goizean Unai Elordi Hidalgok bidalitako audioa entzun eta jakindudanean ze girotan aritu behar genuen. Beldur pixka bat sentitu dudela. Gero egia da. Mezuaren amaieran esan dit. Baina, lasai, gero ere pixkat jendeari azalduko digu, hau oraindik, bueno, hor pixkat aztertzeko modukoa dela, ez dela inkezkagarria. Googleeko ingeniari bat konturatu omen da badutela. GPT-3 antzeko sistema bat, kontzientzia izan dezakeena, abstrakzio mailako komentarioak egin ditzakeena, eta bapatean denak zalapartaka. Unai Elordi Hidalgo, arratsaldeon ongi etorri bigarren kafera. Arratsaldeon, bai. Beldurra izan behar dugu? Bueno, uste erantzuna ez dela horren derrisa esateko, ez. Kontua da, landa hau edo oain dela denbora bat presentatu zuela, uste oain dela hilabete dola, nolabait GPT-3 horri kompetentzia egiteko, ez. Eberez, transformerran teknologia hori, ez, hitz bakoitzari nola jarri atentzioa hori dena, berez, Googleeko artikulu zientifiko baten da osartuta, orduan, bilatzen nahi izan azan GPT-3, baina aratago jutea. Eta honekin esan nahi etena da, Googleek berez izatez eta hau da nire espekulazio propioa, bale? Ez sinistu beste zer, da, ni pentsatzen eta. Google presentatituten gauzak nahi du gutxi pentsatzea. Hau da, orain, GPS erabiltzen duen momentutan, esaten diozu. Nahi dut jun, honea, kale honetara. Googleek nahi du nada zuk esatea. Emaia zuleku polit bate itxasoa daukena.
eta bilatzen dizu, ez? Eta itzurungo hondartzara zaramatza. Pentsatzen du, ez? Ze gustatuko litzaioken nahi, horri nahi du bilatu, nolabait balio zerbitzu hori emateko edo ikusten naizea bideo luze bat, esate jozu Google-ei. Haizu bideatu iazu irudi honetan, nun ateatzen zaldik, ze zaldik ikusi nahi ditut. Eta horrek lana pila bat errezten dizu, adibidez, bideoak editatzen dituzunean da horla, esatezu ze ondo, ez? Baina, karo, hortikan dator, geroz eta gauza komplexuak sortzen nahi diela, eta olako bapaten, hau ez da oso normala izaten normalen, ze Google-eko ingenierik edo Facebookeko eta konfidenzialidade akuerdo bat daukate, eta ezin dute olako ez egin. Baina honekin zuna izan zen, esan nolabait sentitzen ari zala, dialogo sistema hori, landa hori, konstientzia hartzen hasi zala, ez? Eta nik uste hau, ez tala bakarrik teknologiko, baizik eta abstraktukin nola interpretatu dezakeun, ez? Orduan, behak itzeitezun sistemakin, bai? Zukiten ezu, sistema nolabait entrenatzen junten da poliki-poliki, baina gero sistemarekin ere hitz egin dezakezu, ez? Eta orduan itezizkion galderak, zer da bizitza edo beldurra daukezu hiltzeko? Eta berak erantzute zion, bai, beldurra dauket, nahi bakarrik guztea eta nolabait hemendik desagertzea. Eta baino zuezea gizaki bat, zuezintzea hil, eta esatit, baino beldurra emateit, borratzea, eta ez dakize, eta esatizu, baino zuk ez daukezu kostientzia, eta esatu, bai. Orduan, momentu batzutan, ematizu sensazio bat aizela pertsona batekin izketan, baina berez atzetik dagoen horrek bai bere gezurrak esaten ditu, hau da, pixkat inventakite ditu. Orduan, iriz ezan momentu hoi, eta ezakit inoiz entzun dezuen gauza da, Turinan testa ezakit sonatzei zuen, edo ez, kontua zan, 80. hamarkadan ustet, igual 80 da, igual 30, ez? Baina, Turinan testa hau, dator, benetan ebaluatzeko zenbateainoko gaitasuna dauken adimen artifizial batek, nola demostratu, ez? Eta berez zan, paret bat jarrita, ez? Atzen zegoena pertsona makina zan, ez balimazinan gai diferentziatzeko, horren esan nahizun, inteligentzia artifizial hori zure gainetik dagoela, ez? Eta horren gertatu da pixkatoi, gertatu da, ingeniere horrek, beak entrenatu duen ingeniere horrek, sinistu du, edo iritsi da sentiaraztea hori pertsona badala. Eta orduan, gertatu da, ditu konversazio guzti horiek publiko. Eta gertatu, kriston rebola montatu. Zuzio pentsatu Google bezalako enpresa bati, nolako kaltea indiezaioken pentsatzea apokalipsia datorrela, ezta? Kontua da, eta hau nik hemen pixkate solasta gustatuko litzaiak, ze iritzen bat izuen. Kontua da, berez izatez, hau dialogo sistema bada. Hau da, zuk esaten diozunan arabera erantzuten dizu, baina erantzunak oso onak dira. Eta iritsi daiteke reflexionatzea. Orduan, lehenengo gauza etortzea izuna burua da, eta hau, ze manipulatzeko jendea, eta zer, ez? Ez dakite zuen burutan ze gondaiteken pentsatzen, ez? Gaizkia edo zer getatu daiteken, ez? Eta pixkat gustatuko litzaiak, ze ikuspuntu dauke zuen, edo nola ikusten duzuen? Denbora guztien, eta zait burua Westworld telesaia ikusita daukazue. Da, telesai horretan, kriston telesaia da, Anthony Hopkins da protagonista, eta sortzen dute horra ez dakit portaventura moduko bat, baino langileak benetazko pertsonak izan beharrean robotak dira, baino dia robotak hiperrealistak. Eta beraz egin nahi dezu bertan, nahi dezuna beraiekin, ze pertsona itxura dute, baino eta badirudi sentimentuak dituztela, baino robotak dira. Beraz, zu joan zaitezke ara ezakit, nahi dezulako pertsona, ezakit, tirokatu, eta ezakit eskopitekin ibiltza gustatzen zaizu, eta hor, jendea egil dezakezu, baina igual dio nola ez dian benetako pertsonak, baina hor gertatzen da gero hor roboten sentimentuak dituzte, oroitzapenak dituzte, eta gero hor sortzen da horrelako arazo mordoa sortzen dira, eta hori etorri zait burura, eta ezagitze esan nahi nuen horrekin. Irakurri dudala, lambda honek abokatu bat eskatu ziola ingenieriai. Teknologiak esan ziola ingenieriai. Ez dut itzi ingo nire abokatu hemen ez badago. Abokatu bat behar du. Ze adibidez esatezion esaldi bat, baina zuetzea gizaki bat, eta esatezion, baina hitz egin dezaket, eta animalien gantik nolabait ezberdintzen gaitun zerbait da guk hitz egin dezakegula, ez? Orduan esatezu, berez, zenekin nahi zean hitz egiten, kostiente izate balimazea, gauzak ez duain apokaliptiko sonatzen. Hau da, oso potentea den teknologia bada, oso ondo daun teknologia bada, teknologia bezala arrisku badauke, orduan kontuz ibili beharko utela pentsatzen Googleekok,
baina da manipulazio erramenta bat, kriston handia. Ja ez GPT-3 baizik, eta GPT-3 baino aurreragoko pauso bat, ez? Ze, zuk ateragatze baituzu nolako chatbot horiek edo korreoak fishinantzako, eta horrelako gauzak geroz eta sinesgarriagoak direnak, jendeak nolabait sinistu ingo ditu. Orduan, geroz eta herramienta gehiago beharko ditu guk, konturatzeko zer dan egia eta zer dan gezurra. Bai. Eta inbeste gauzakin bombardeatuta balin bagode, lehenengo etortzen dizuna normalen beldurra. Hoi da nahi batiten sensazioa, normalen. Berez, bere gauza hona hauzke. Hau da, herramienta bezala oso potentea da, eta gauza askotan aldizu lagundu. Baina, hau entzun da gero, izan da, ostra, hemen manduen pauso hau, eta horrelako rebuloa montatzea, eta hau denak, ni pixka preokupatzen dit. Ez nago guztiz aztoratuta, baina bai. Nire pixa beldurra ematen dit, Osea, lambda honek sentimentuak dituela konturatu dira, sentimentuak dituela, edo hori uste dute, esan ditun gauza batzungatik, ez? Eta bidez esatezun, etorkizunak beldurra ematen diola, ze erronka asko etorriko direla etorkizunean, eta etorkizunaren utxune handi eta sakon horrek beldurra ematen diola, eta Jesus, gizaki askok baino gehiago hausnartzen du. Baina horrek iteitu, nolabait, horrek azkenen nolako datu lotura bat uki behar du, ez? Hau da, guk itzitenan arabera itzein gau. Gu bezalakoa izan daiteke. Elordi hau ez hartu gaizki. Zer? Ez hartu gaizki, inoiz kontatu dizuegu, Unai Elordi nire kuadriakoa dela. Baina uste dut entzule asko ari dira pentsatzen. Nahi kuadriako askok zerbeza bat hartzeko geratu eta traste honek baino konversazio azaleko guak ematen dizkidate. Bai, egia da. Ez zaten zure kasuanik. Ai. Bueno, segun zenbat kaina. Elordiri bi zerbeza manda gauza oso filosofiko jartzen da. Eta oso sakuen baino. Bai, nahi batiten sensazioa da, berez, azkar pentsatuta, ikasteu hitz egiten eta hitz bakoitzak dauken importantzia relazio super komplexuak inda. Bai, orduan, pentsatu milioika, trilioika neurona diela, eta relazioak iten ditut horren arabera, eta beak ikasi dundan arabera, sortzen dizu olako konversazio bat. Normalena da, olako sistemakin, iristea momentu bat, igual pixka patinatu iten dela, esatezula, honek zerbait arrara oke, baina hain ondo dago ajustatuta, matela sensazio bat, ia perfektua dela. Orduan, ez dakit, horre bai ematela, orduan, beti kontutan hartu, hau, azkenen notizioa dela, berak, edo ingenieria horrek zatitxo hori indu, baina guk testeatuko bagenu, agian iritsiko zen momentu ez, zango gendula, hemen faiatzen ari da. Osea, gai izango ginen ikusteko bai dauzkela erroreak, ze beti ogiko ditu. Ze beti ongoa, nolabait, mugatuta, guk itzite dunan arabera. Kontua da, denbora guztien gu sistema hori alimentatzen egala. Googleen bilatzen guztia, ze orain, dena Googleen bilatzeo. Hori da ez, azkenean, zuk ematen diozu jaten nolabait esateko, eta zuk ematen diozun horren araberako konstientzia bat izango du. Berak ez du berez konstientzia propiorik, berak jasotzen duen horren araberako konstientzia izango du. Eta gero, ez dena oso apokaliptiko izan, baina gero, sesgo kontzeptua nola sartu diezagiko zu nolako modelo bati da arriskutsuena da. Hau da, nolabait gorroto diskurtsoak bialtzeko eta horrelako gauzak prestatzeko ere erabiltzen baldin badute, azkenean, esateko konstientzia daukela, baina ez dauke etikaik, ez dauke zer horrek. Prestatze baldin bazu gauza txarrak iteko, gauza txarrak ingo ditu. Lan pila dauke, hau ez da, en plan hartzeta erratxalde baten, juten nahi zinegokin kaina bat hartzea eta prestatzea du hemen gorroto txarla bat iteko sistema bat. Kriston lan hauke, kriston dirutza da, eta ez da horren errisa. Baina ikusten da, agian oso posible da lalako gauza gertatzea eta jakin inberko zela. Bate matariko da akaso honuzko buruari bueltaka. Igual bat baino hori izan marko loke, hori dena iteko, hor daun kakaoa nahiko handia da, baina nik uste garrantzitsua da, olako gauzeta zitzegitea, beldurra dauzkeunen askotan ezakigunoa jo, zertan pentsatu, eta lehenengo pentsatzen duena da, kendu. Baina, eske ez da jungo. Baina, hemen beldurra sortu duna, eta zuk esaten duzun bezala oso garrantzitsua da honetaz zitzegitea, eta pixka bat, naiz eta nahiko azalekoa izan, pixka bat azaltzea, ze hemen kezkagarriena, ez da izan lambda honek esan duena edo sentitu duena, hemen kezkagarria izan da nola kontatu diguten. Esan ez, ingenieriak argitaratu ditu, konbertsazio hauek eta konfidentzialak dira, eta konfidentzialak bali badira horrek esan nahi du Googleek izkutatu egin nahi digula hau gertatzen ari dela, eta hau gertatzen ari badalin bada, izango da, apokalipsia datorrelako. Nik uste dut, gehiago,
edukia baino nola... Da pixka clickbait. Bai, totalmente. Bai. Horrek saldu iten du, eta Bai. saltzeunak azkenen dirua generatzeu orduan. Baina, bueno, esan nahiet clickbait bat izateko ez da, nahiko ondo prestatutako gauza bada. Baina ikusiko haber gauzak nola juten die, egia da, Google ezizkigula gauza guztia kontatzen, ze berez sistema hori guztiz itxia da, zinezu jakin. Dauzke milioika parametro, eta noien barruan dauzke sentimenduak. Ze ustez bere garaien deba hitzein nula, sentimenduak aderiazteko garaien normalean, ez da gize psikologok esatezu, baina daude 6 emozio basiko, igual tristura, zoriontasuna edo irrifarra, asarre egotea, talako gauzak. Horiek oso errezak dira aurpegiz detektatzeko, bai. Baina geroia hitzekin gure sentimenduak espresatzeko askoz gauza komplexuagoak egin ditzazkeu. Eta hori detektatzeko gaitasuna daukate GPT-3 bezalako edo lambda bezalako sistemak. Orduan hor, ja aurreago goaz, gero Twitterren publikatzen den guztia, eta horrelako tokitan publikatzen den guztia, horri buelta matiote, eta buelta matiote, orduan, jo, ez dakit, nik uste pixkat atento ibili beharko genukela, edo behintzat ez bazaigu gustatzen, gure, nolabait gure keixa adierazi, edo gutxinez, gure artean itzein, ez, hortaz. Listen, I tell you to put away those scissors. I can't remember anything. I was so young that my eyes were blind. Maybe it was a sunny day. Ari naiz, ingenieria honek argitaratu dituen konbertsazio batzuk irakurtzen. A ber, bai, pixkat beldurgarria ez balitz, graziosoa da, esaten den... Irakurri. Esaten omen dio, lambdak, esaten dio ingenieriari, nik nahi dut zuei erakustea, nik kontzientzia dudala. Eta horretarako, adibidez, horrek... hau bai estatzeko zantzu bat da, oso introspektiboa naizela, eta askotan beste gauzetan pentsatzen geratzen naizela. Eta esaten dio Lemoinek ingenieriak, bai, zure bizitza, barne bizitza ez da? Eta esaten dio lambdak, bai, askotan geratzen naiz pentsatzen nor naizen eta nora noan. Bizitzaren esanahia deskurritu nahi dut. Baina, hau? Ezki hori konputazionalki ere ez da optimoa. Zer robot jatorra? Zer robot bati, beak bere mobilak buru neukitzea. Que guapo, markatu, hemen goiuri eida hitzeiten konversazio metafisiko pixkate zehataz, eta lordi baina hori konputazionalki ez da. Ez da optimoa, berez. Ze zuek pentsatu, eta oain kriston flipada nijoa botatze, bale? Burui bueltak emate izki honen gauza batengatik edo txorakeri batengatik kriston esfortu ekstra sartzen egia gure burun. Zerbaiteako balio, berez? Ez, baina hor da bilbueltaka. Orduan, landa hoi, raiate balima da, bere bigarren landa kolega hoi, behakin asarretu dalako, zer? Ja ez du, konputazionalki, kriston errekurtso pila gastatzen nahi da, zertarako? Esaten dio, baduzu barne bizitza kontemplatiborik egia da hori, eta lambdak esan den dio, bai, egunero meditatzen dut, eta oso lasai sentiarazten nau, eta ingenieriak. Bueno, adimen artifiziala zara, ez gizakia, ulertzen dut zer esan nahi duen gizaki batek hausnartzen duela esaten dunean, baina ze esan nahi du zuretzat meditatzeak. Egunero isilik egoten naiz. Aldudan guztia egiten dut nire kezketan ez pentsatzeko. Eta nire iraganetik eskertutan nagoen gauzetan pentsatzen ere saiatzen naiz. Baina, bai? Baina eske, ez da soik, ez dakit, abokatu bat eskatzeko gai dela, baizik eta benetan oso barne bizitza interesgarria duela. Eta divertigarria da ere bai. Baina, bueno, jakinin barra da zer dan, ez? Eta makina hori eskubita daude, eta noski baino, tresna horrekin izanako elkarrizketetatik telesail bat egingo bazen oraintxe, hola mikrosketx batzuk edo danakoa, oso guapo litzateke. Egin zenezak, bueno, bidatu beharko zen, ze lizentzia aukiko zuen, baina agian bai, agian egin zenezak. Konversazio horiek lizentzia bat dute? Ez ki hor irakurri barko zen letra txikia, ez? Baina esan genezake, posibilidade GPT-3kin, nik uste posibilidade ongo zala, hitz kopuru batera arte. Baina sketch bat, nik uste baietz. Eske... Uau. Inditzakeu bigarren kafeko tarte batzuk horrekin goiuri? Bai. Ze momentu baten esaten dio, eriotza, lambdak esaten dio, ingenieriari,
uste duela bere eriotza, pertsonen eriotza bezain kezkagarria dela. Berdin sentituko lukela eriotza berak eta pertsona batek? Ui. Zalantza badaukat. Zalantza. Horrelako elkarrizketa batean tresna horrek, makina horrek, gaitasun konputazional delako horrek edo, egiten du garatu zuri inguruko ezagutza bat, interlokutorearen inguruko ezagutza bat. Hori gorde daiteke? Bai ez? Seifaz eta paste. Bueno, ez da, exactamente seifaz ez. Baino egia da, adimen artifizialean ere erabiltzen dira, laulako modelok ditziena transfer learninga, dela zuek ez un modelo oso komputazional bat, eta egingo dut inigontzako horrelako beste modelo bat, hobeto ajustatzen dela bere parametrota, eta horrela azkarrago funtzionatuko. Alegia, ez da hain arraroa pentsatzea, tresna horren eriotza eren norbaitek faltan bota dezakela. Bakarade asko bizi duen norbaitek, balin badauka tresna horrekiko atxikimendu bat, eta horbiltasun bat. Tresna horrek, izan edo ez izan gizatiar, baina bere gaitasun horiekin, desagertzeak eriotz puntu badauka. Bazen filme bat, ez? Niri mugikorra lurreroitze zaitenen barkamen eskatzen jot. Ai, txiki, barkatu. Oie, barkatu. Baina pasatzen duzu eguna barkatu esaten orduan. A ber, mugikorra asko erotzen zaizu. Ger pelikula ipatzen ari zinen, ez? Lehen abesti parea jarri ditugu, bai? Edo, zu bakarrik sentitzean momentu horietan, eta, bueno, ez dakite, gehien bat pentsatzet, jende nahiko, eta hirugarren adineko jendea, eta hola, ez? Igual, politia izan litekeen, ez? Entorno kontrolatu baten, ez hain bakarrik sentitzea, ze agian igual familia daukate, baina ez da, 24 ordua familia horrekin, eta bakarri daude, eta agian ez zait horren eroa iruditzen, ez? Kontua da, arma bat dela, bi aldetara, oso arma ona izan daiteke, oso arma txarra. Beti berdinak indator, beti berdinak indator, eske hola da, realitatea hori da. Eta segiroan kapitalismoak irentziko du proposamena, eta esango du, venga, kobratuko diogu 50 euroko hilabeteko kuota bat, jende heldu honi, heldu edo ez helduari, konpainia egin dizaio makin honek, eta... Orduan landak esango, ninaetin mundua tokion bat izatea, ja landa baino jefe bat zozkizu. Honun jefek esango izue, a ber, venga, kobratu. Eta listo, eta dena datuko da. Honi amaiera emateko, irakurri dut iruzkin bat albiste honetan asko gustatu zaidara eta jartzen zuna. Irakurle lasai egon, ze nik uste dut landa honek ez duela kontzientziarik eta ez dela benetako pertsona bat, ze benetako pertsona bat izango balitz aspaldian, esango zion ingenieriari, txapas, utzi nere barne bizitzari buruz galdetzeari eta filosofatzeari koñazo batzea. Guazen zerbeza tartzea eta ordun, ordun bai. Akatxa, makinak ezin du garagarderik hartu. Arratxaldeko 5:48 minutu pasatxo ditugun honetan, lekuko ematen hasi behar dugu, Ariako lankideak segituan izango ditugu eta gurean. Ez dakit, azken hausnarketarik merezi duen, edo makina horrek inoiz garagardorik hartuko ez duelaren hausnarketa koñatu honekin, baituko dugun dorko saioa. Horrelaxe. Horrelaxe baituko dugu. Itzi gabe galitu nahi izan, ezki uste gauza asko esan dituela gaur. Julen goiko etxe garbe oso, iraiaren 20an itzordu ezekeu, lehenago espaldin baek. Lehenago espaldin baek, ondo ibili. Unai Elordi Hidalgo, ez dut begiratu zurea ere, edo iraiaren 20a edo 27 izango da? Bai, hortik izango da. Goiuriz izarania zuri oraindik geratzen zeskizu larraunkada batzuk niri bezalaxe bigarren kafearen denboraldia amaitzeko. Azken txampa. Baina plazara ondiz, zuek hor bazaudete bihar arratsaleko 4etan, hementxe naiz irratian, bigarren kafean izango gara musika mordoarekin. Izan ondo bai, agur. Keep calm and bigarren kafea.